Vale, hantxen, Ia, Patxi, hasteko prest. Egunon eta ongi torrizeak lekitxoko uretara, hantxe momentuan hasizaku 2026 garren urte honetako Bizkaiko traineru txapelketia eta gaurkuan Bizkaiko Arraun Federakuntziak nobedade modura, hemen ipini gaitxu Patxi Egurrola eta Bizok streamingeko lan honetan, zueri dan hori Bizkaiko traineru txapelketa hau helarazteko. Egunon, Patxi. Egunon Joritz, egunon dan hori, lekitxoko uretatik estroparen mu betikue. Joritz, zuk ezaugarrizek igual hogeto esango dozuz, lekitxoko farue, Santa Catalina eta portuko sarrera honen bitzartiko ez? Bai, printzipioz behintzat, hemen daukagun estropada eremu hau ezaguna da, Bizkaiko arraun talde guztiak gaur hona jatorkusenak ondo ezagutzen daben estropada eremua dugu, eta on veterano maila honegaz hasi gara, momentuz behintzat aisia ipar mendebaletik daukagu, eta gero iparreratz mondoa dago eguerdi parteratz, eta goizeko 11 eta 28 minitxu inguru horretan izango da Maribera, baina hor lehen balitxaje lanetan ibili dizenak esan dabe korrinte apur bat daola kanporatz, baina Mari bastante baju da honeko eta ez dugu uste injar handirik eukiko da benik Mari horrek. Baina da honeko veteranuak martxan daukaguz eta lehengo kaletik Bilboko Tigriak doiaz, euron patroi lanetan Ignacio Eugenio González dauke eta laugarren kaletik itxasoko ama trainerua daukagu eta euron patroi lanetan barritz Oskar Martin dao. Gogoratu, veteranuen maila honetan, traineruak euren adinen arabera handicap ezberdinak eukitzen da bezala eta euren bukaerako denporetan handicap horrek aplika behar dira zela, bukaerako denporoia sailkapenerako erabiltzen da denpora hori jakitzeko. Kasu honetan, Bilboko Tigriak 11,06 segunduko handicap hauko eta itxasoko amako traineruak 2,37. Bueno, esan duzu modura Joritz, hor doiez bi traineruk lehenengo luzi beteten, gogoratu behar dugu zeretan, veteranutan, luzebi dizela, ez dira lau luze, beste kategori ero maila guztizdan izango dan modure, bai neskatan, bai gizonezkoetan, hau bukatute izango dena, gogoratuko dugu baitzere, veteranutan txanda bi izango duzela, hau da, ontzi ikusten gauzena, eta gogoratzen dugu baitze, Joritzek esan dugu modure, streamingin, ero YouTubeetik ikusteko aukera eta benetan irudi ederrak ikusteko aukera dozuela, hor zuen telefonutatik, hemen berton egon dabe, zuen telefonutatik ikusteko aukera ederra daukazue, eta zelan ez, etxitatik bai, hor link horretan klikatuta, Bizkaiko Arraun Federazioaren YouTubeko zerean, atarian, eta estropadara goiez. Estropadan, hortze doiez, Bilbotarrak eta Santurtziko arraularizek, ez dugu zango gizonak, ze hemen indistintamente aldizun neskak eta mutilek, hor handikana bebai aipatu dugu Joritzek, importanti de hor bebai handikaka, alineazinuk eta askotan behetzen dize edadearen arabera bebai, baina esan dugu modura, kontutan hartu beharko dugu, horrek zenbaki horrek esan dugu zena Joritz, diz gero denbora osoari kentzen jako zenak. Bai, hori da, ez da, esan duguna adinera berako horre handicap hori da, bukaeran traineru bakotxak burutuko daben denpora horreri, kenduko jakon denporia. Eta, aipatu dugune modura, adinen arabera, Bilboko Tigriak ontzizak, lehenko kaletik da, Bilboko Tigriak ontzizak, 11,06 segunduko handicap hauko, beraz, bere denpora hori amaitzen da benian estropadia bukatu hostian, 11,06ko denpora hori kenduko jako beren bukaerako denporiari, eta itxasoko amak barritz, 2,37ko handicapa dauko, eta 2,37 segundu horrek kenduko jakoz bukaeran. Ikusten duguz da honeko 4 minitxu eta 27 segunduko lanian traineruak eta horre kanpuan Patxi bado latutxua eta emoten daue estropada politxak ikusteko aukeri eukiko dugula.
Bai, horre kanporantzin hor ikusten dugu, bai Santurtziko Sotera eta Bilbotarren ontzize salto batzuk emoten, hor arazuke bai erremuke ondo sartzeko, olatu apurtzu ebe markaten dugu emoten dugu, bueltarako ni betzot gaur enpopada politzek ikusteko aukera izango dugu zela, ikusko da zelan moldatzen dizen patroiek eta be, zori importanti de. Eta, bueno, kali dagokionez, ez dakit, batzuk beti hemen ez dago lehengo kalea, babestu hau, gero olatu hartzeko, baina ez dakigu, ikusi arte zeinetan dan, nik ikusi bat hemen bertoko taldi danak eitzauten 0 erantzin etorka da, lekitzo, eta 5 erantzin amaitzuten bebai, orduan zeuetak izu, hamengo azutuk inopaino beto joritz. Bai, ez da erreza izaten, hemen beti izaten dugu, lekitxon mundu guztiak nahi izaten dago lehengo kale hori, baina lehengo kalia sarritxan ez da honena, eta bai iparmendebal handizia da honian hor babes handizia eukitzen da lehengo kale horrek, baina itxasuen egoeria ikusitza, sarritxan lehengo kale horrek ez dau bentaja larreirik eukitzen, olatu handizia da honian hor lehengo kale horretan itxasu oso zikine oten da, ez da gaurko kasua, eta gaur ganera daukaun iparmendebalea honep ez dauko injar handirik, eta emoten dago estropada eremua bastante normal daola, eta ez dala egongo diferentzi larregirik kalien artian. Eta badoi ez ja ziago garantz, Bilbotarra badoi ez ja ziago garantz, horre listo deu preparata, bueno, zabaltzu hartu dabe Bilbotarrak zera, ziabogi, Santurtziko taldi bez Sotera be urbilduten, hortzik ikusten dugu ja preparaten patroie, eta ontze esan genke ja Soterak emon deguela ziabogi, ja bizetatoz, baina abantaia laster, eukingo dugu denpora ofizialak, ia epaik eta emoten dozku esan denpora horrek, baina bai ikusten izan dugu joritzen nabarmen aurretik Bilboko ontzize. Bai, lehenengo ziago horretan behintzat, bueltako lanetan ikusi birko nor konpontzen dan onduen, hor olatu esan du modura, popa zeukiko dabe, eta olatu ganer honatze barruratz markaten da, igual hor laugarren kale horretatik doian itxasoko amak igual enfilazio zauzer hobetxu hau euki alda, honatz barrurantz sartzeko, eta horre ikusi dugu bai, horre lehenengo ziabok horretan, itxasoko amako aurrelariak horre arazutxuren bat eukida bela arrauntxikinaz, horre azkanin segundutxu batzuk galtzeko ez da biharri xaten esebez, baina momentuz behintzat irudizen arabera, Bilboko Tigriak trainerua nagusitxasun osoz lehenengo txanda honetan. Da azpimarratu, horre trainerupe ikusten dugu, ez da erraza ikusti trainero desberdine, baina Bilbotarrena ez da Milibia traineru, hau Donostiako, Horizoko traineru dela esan behar dugu, gomuntako nazi zena, baina da diferenti, generalmente ikusko dugu zen traineru gehienak danak Milibia ontzi holatakuk diz, baina Bilbotarrek beste ontzi bat daukie horre oinen ez gomutaten izena, baina hori ze, Bilbotarren ontzize desberdina dela ikusi behinke, eta ikusiko da horrek traineruaz be, bueno, erremotan bainen bide, hori argi dugu, baina zelan hartzen deusen popadape, ikusteko kuriosidadie hortze kenduko dozku gaurkun Bilboko taldik. Baina esan dugu modura, hori momentun estropaden egoerie, Bilbotarrak trainero bi hiru esan genke aurretik, 6-8 segundo aurretik, baina denpora ofizialakia badaukaguz esku artean eta laster komentako dugu ziabogakuk. Bai, hemen ja bueltako luzian hor ikusten dugu, eta bai, sakadatzuk ikusten dira hor, traineruak olatuen alde datoz hor popadak hartzen, eta emoten dau gitxinaka, itxasoko amako ontzizak irudizen arabera behintzat, denporia jaten zehitzen dabela, hor Bilboko Tigriek gana urreratzen doia, eta ikusiko dugu esan dugun modura, honen enfilazio aldetik eta itxasoko amak printzipioz olatuen alde enfilazio hobia eukiko leuko, eta lehen aipatu duguna, lehenengo kale hori, jantzaten dut jentiak, lehenengo kale hori, baina lehenengo kale horretan apurtxu bat barruratze sartzen bazara, gero olatu barik gelditzeko arrisku daukazu azkanengo metruetan, eta horbe kontu handize eukibirrizaten dabe patroiak. Bai, hortze datorre, esan duzu modure Soterako ontzize kanpotik laugarren kaletik irurantzinero eingo leuke, eta horre peligru horrekedeko lehengo kalik harina izartzen bazara 0 erantzinero popadak, ero olatuk agintzunte entzune harina etzen badozu,
horre peligrudeko gero olatun aldeko bentajatzu hori galtzeko, ez? Baina, bueno, bai, esan duzu modure, Sotera, emoten dugu hurbiltzen dagoela, 6-7 uste hori izen dela bilbotarrak indaben denpora zerean, balizatan. Hori ze buelti izen da, konfirmako dugu, une batetik bestera, 6-7 uste dut izen dela. Baina bitxartin hemen ikusten dugu Bilboko Tigrien ontzila irudizetan, olatutxua aprobetxa nahi jan, eta bai, emoten dau irudizetan, printzipioz behintzat, itxasoko ama hurbiltzen daukela, momentuz Bilboko Tigriak aurretik datoz, 10 minitxu eta 20 segundura hurbiltzen dauzenian ontsen estropadan, baina... Hurbildu jako, hurbildu jako Sotera, hor datoz Santurtziko barraulari zepe, zeo zer urreratu nahian, hor kanpotik emoten dugu popaduek argitzu hau gero hartzen dabela, baina ez, emoten dugu Bilbotarrak aurretik datozela. Bai, emoten dugu, igual Bilboko Tigriaen ontzi horrek txanda hau irabazteko aukeri eukiko dabela, baina ez lehenengo ziago gorretan eukidabene nagusitxasun horregaz, bai ikusten duguna da, traineruak olatuak aprobetxaten jatorkuzela eta bai veteranutan, da gero bai neska eta mutiletan be gaur estropada politxak ikusteko aukeria ikiko dugula emoten da, hantxe Bilboko Tigriak olatu oso poli bat hartu da, horre 5 o 6 paladatxu egin ditu olatu horren ganian, eta arraun unduan gabiltzazen guztiok badakigu, hor olatuen ganian soia zenian horre palada bakotxak zelako lasaitxasuna eta zelako deskantzu emoten dutzen arraunlarizari, eta jadagoneko hemen helmugaratzen ez da emoten lehenaoko diferentzi hori da honik, baina momentuz behintzat Bilboko Tigriak on barriro be olatua hartzen jatorkuz eta helmugan txanda honen irabazliak izateko hor eskura dauke, azkan paladetan, hauntxen, helmugaratzen, denpora ofizialen zain, baina denpori emongo dugu, ja, 11:52 inguru horretan, Bilboko Tigriak, ja, itxasoko amantzako be, 7 bat segundutara, 11:59 inguru horretan, beraz ikusiko dugu, gogoratu, lehen aipatu dugun modura, 11:52, 11:53ko denpora horreri Bilboko Tigriakek 11,06 segundu kendu beharko dutzela, denpora ofizial hori, zailkapenerako denpora ofizial hori kontutan eukitzeko, eta guk hartu dugun 11:59 inguruko denpora horreri, 2,37ko handicap hori kendu beharko dutzela, itxasoko ama traineruak. Bueno, amaitzu dut lehenengo txandi, hor Bilboko Tigrik izen dize nagusi, hasieratik esan genke lehenengo luzetik hartu dabela abantaitzu hori Santurtziaz, eta ziabogan ja nabarmen aurretik izan da, gero momentu baten emoten izan dugu Sotera urbilduten hasi dela, bai, kendutxo segundo batzu behizte izenen nahiku, gogoratu behar dugu luzebi dizela gaurkoan, gaurkoan ez, veteranun ligan egin beharreko distantzize, ziaboga bakarragaz, eta ez da behukin astirik ez Santurtzikoak Bilbotarrak atrapatzeko, eta Bilbotarra nagusi, oin atento ongo gara, horrezko txandan, lehenengo kaletik mundaka doie, plentzi doie bigarren kaletik, getxo izango da hirugarren kaletik, eta Iberia, ojalatera ontzia izango da laugarren kaletik. Honen arten, errespeto guztizia zela lehenengo txandiri, baina honen artin esan genke egon leikela, Bizkaiko banderie, Bizkaiko txapelketie, irabazteko hautagai nagusize, ez? Hor oso ondo ebide getxo, baitze mundekabe ligan, baitze Iberia behor laugarren bosgarren postuan, plentzibe hor pelika horretan sartun da ibili da, baina, bueno, gaurkoan ikusiko da, eta importantia zelan ez handikak hori, ez? Zenbat segundu kendu behar diren, gero azkenengo kontuk egiterako orduan. Bai, eta da honeko hor ikusten dugu bigarren txanda honetan, parte hartuko da ben ontzilak, lehenengo kaletik mundaka egongo da, bigarren kaletik plentzi, hirugarren kaletik getxo, eta laugarren kaletik Iberia eukiko dugu lanian. Eta, aipatu, hemen veterano maila honetan, esan dugun modura,
oso garrantzitsuak dirazen handicap horrek, lehenengo kaletik daon mundakak eukiko dau 9,48ko handicapa, bere bukaerako denporiari 9,48 zehunduk kendu birkoxakoz, bigarren kaletik plentzik 17,38ko handicapa eukiko dau, hirugarren kaletik getxok 15,0 bateko handicapa, eta laugarren kaletik Iberiape handicap bardina eukiko dau 15,0 bateko handicapa. Hori edabera etzen dugula, esan genke holan generalin erorokor dute, mundekako taldi dela igual gaztiena, gero getxota Iberia izango dizela, eta nagusizenak plentzitarrak izango zin. Eta talde guztien artin, gaztiena esan genke Santurtzi dela, ze handikat Santurtzina 2 segundo baino ez dira izen, eta gero Bilbotarrak. Denbora ofiziala bateko guzia, Joritz? Bai, da honeko ekarri gaitxu ez lehenengo txandako denbora ofizialak, eta Bilboko Tigriak egin daben denporia 11,57, 43 izan da. Urten da beia horrezko txandakuk. 11,57, 43ko denporia izan da Bilboko Tigriak burutu dabena, baina handicap hori aplikata, esan dugun modura, bukaerako denporia, zailkapenerako 11,46,17 izango da. Eta itxasoko hemen bukaerako denporia 12,03,18 izan da, eta handicap hori aplikata, 2,37 segunduko handicap hori aplikata, 12,01 bateko denporia izango da, itxasoko hamak eukiko dabela zailkapen orokorrerako. Kanporantzin, harinako txandakuri buruzari gara, kanporantzin 8 segundoko aldea, barrurantzin 6 segundoko aldea. Beraz, hobeto moldatu dela itxasoko kanpoko kaletik esan genke bueltako luzin. Bueno, eta urten dabe ja, honek ja urten dabe, hortze doiez lehenengo kaletik mundeka, bigarren kaletik plentzi, hirugarren kaletik etxo, eta laugarren kaletik Iberia. Holan ikusitze moten deu, 1, 3 eta 4 kaleak apurbet zeo zer atzetik gelditzu dela plentzie, zeo zer atzetik gelditzu dela plentzi moten deu. Bai, hemen ikusten dugu, ganera ja hor minitxu eta 20 segunduko estropadia da honeko lau traineruak, eta hor saltoka ikusten dugu brankak dantzan dabiltzaz, beraz hor badao biharra, bai brankaz, eta gero aipatu duen modura, popaz be, gero horre badauke horre olatuak hartzen etorteko aukera hori. Getxo, Mundaka, Iberia eta plentzi hori esan genke, hori momentun daukagun ordena estropada eremuaren erdikaldera heltzen deusen bitzartin, ontzen momentun lau traineruk, hor pelika gogorra ikusten dugu, hirugarren eta laugarren kalea eta Mundaka bebai tartean sartuta, handikakeri begira bebai, ongo idea eurek arroblarizek eta baitze hemen delegauek eta be, baina, bueno, gauzak estudiezela estropadan behintzat, lehenengo kalea hirugarrena eta laugarrenen artean. Bai, eta bueno, alpatu bebai, lehenengo kale horretatik mundakarrak Jose Antonio Barrueta daukela gaurkuan patroi lanetan, bigarren kaletik doian plentziko traineruak arraunduan aski ezaguna izan dan Juan Carlos Gernika hor dago plentzitarren popaldian patroi lanetan, eta hirugarren kaletik doian getxope, horre aski ezaguna izan dana eta ondala gitxire arte, gorengo mailako traineruetan patroi lanetan ibilidan Cristian Garma dauke patroia, eta laugarren kaletik doian Iberia Barritz, Luis Alberto Aizan agintxutara doia gaurko estropada honetan. Baina da honeko 3 minitxu jokatuta daozela, emoten dau, lehengo eta hirugarren kale horretatik doia zen Mundaka eta Getxo, daozela txanda honetako buruan, ikusi birko dugu gero, hor ziabogara heltzen dira zen puntu horretan, ze referentzi dauken aurreko txandakin, baina txanda honetan argi eta garbi, lehengo eta hirugarren kaleko, Mundaka eta Getxo estropada buru daukaguz. Ez ja traineruk urbilduten zerera, lehenengo eta ziagora bakarrera, esan dugu modure
Mundaka getxo mundaka doiez horre aurrea hartuta beste bi ontzizeri, horre Iberia hirugarren kokatuta estropadan momentu honetan esan genke, prentzizio zerratzera utzu hau gelditzu dela, Gernika patroilanetan hori beste klasiko bat dugula trainerun estropadatan esan genke, prentziko mutila, zenbat urtetan ibilite horre zeretan estropadetan, eta oin gitzira arte, zerean bai, arkoteaz playoffako kerrezban hau egin bazen pasan urtean. Azken orduan rekurritu ben Juan Carlos Gernikari, eta betzo, maia ona emone bane Gernikako pasan urtin azetera izoteko playoffetan. Bai, eta gero, hemen veterano maila honetan azkanin beti komenten duguna, ez da? Herri ezberdinetan, era ezberdinetan esaten da, batzuk esaten da arrauna sekta bat ala, beste batzuk esaten da arrauna droga handi bat ala, eta hau veterano mailako estropada honek hori komentaten da ben guztizari arrazoia emoten dutze, eta hor hainbat eta hainbat urte arraunian ibili hostian ondinoko, veteranuetan arraun etxeko goguaz segitzen da ben jente horrek arrauna odoletik ezin kenduta jarraitzen dau, eta holan daukaguz veterano mailako traineru honek. 5 minitxu daroiez dagoneko, hor getxo ikusten dugu irudizetan, kanpoko balixetaratze hurbiltzen, eta hor badao lana, badao, ez du esango olatu oso handiza eta ozen ipe, baina hor brankaz kanpoko alde horretan, moten da hor badao lan etxeko hantxe mundakakon salto poli bat emon da hor kanpoko balixetara heltzen doila, eta printzipioz behintzat irudizak eta daukago perspektiba honek espadau engainaten, moten da mundaka doiala estropada buru, dagoneko balixarako enfilazio hori hartzen, hor mundakarrak aireko irudi honetan, gurutzatzen da honeko trainerua, ja mundakentzako 5:06 inguru, eta getxok ja 5:10 inguru, 4 segunduko alde hori egongo litzateke hon guk eskuz hartun da, baina gero denpora ofiziala esaten da ben, emoten dau behintzat mundaka estropada buru lehenengo ziaboga honetan. Ziabogak eta ostabe gomutako dugu, estropada YouTubetik ikusteko aukera dugule, Bizkaiko Arraun Federazioaren horrian, eta irudizek benetan ikusgarrezek ikusteko aukera dugula. Aukera izan dugu ziabogi ikusteko dronen bitzartez eta goitzik ikusindako irudiak, eta hori ikusi dugu zelan, mundekak oso ondo emon duguela ziabogi, baina getxope ikustu dut tartetxo bat jantzola, esan dutzola getzok mundekari, baina bizetatoz, nor baino nor hor, mundeka zeo zer aurretik, eta denporak une batetik bestera jasoko dugu zen. Hor, ikusi duguna oso argi da lehen aipatu dugun hori, ez da? Azkanian lehenengo kale horrek arriskua daukola olatu barik gelditzeko bukaera alde horretan, eta mundakarren patroiak Jose Antonio Barruetak argi eta garbi egin da bena da, ziabogia egin hostian trainerua bigarren kale horretaratzen fila dau, pizkate zabaldu, naiz da metro batzuk gehiago egin luze honen hasiera horretan, gero euki alixateko enfilazio hobe bat olatuen alde etorteko bukaerako metro horretan. Eta dagoneko epailiak pasagaitxue lehenengo ziaboga horretako denporak. Mundakak 5:57, erderaz bezango dugu bate hor apuntaten badabil eta zenbakizekaz liaten bada, 5:47 egin dugu mundakak, Plentzik 6:16, 6:16 Plentzik, esango dugu, zaizipe badaru eskuz papelak, getxok 5:11, 5:51 getxo, eta Iberiak 6:10, 6:10 para Iberia. Eta gero aipatu gauzena denpora guztizan, veteranuen maila honetan handikapak zelako garrantzia dauken, eta kontutan euki birko dugu, adibidez, mundakak 9:48ko handikapa daukola, eta getxok 15-tekua. Beraz, 6 bat segundu baino gehiago atara birko leukizoz. Mundakak getxori estropadan aurretik gelditzu alixateko. Ziabogan momentuz emoten dau, hor mundakak 5:08 emoten gaitxue denbora bezala, getxok 5:11, 3 segunduko aldi egongo litzateke, ez litzateke
Ez litzateke izango, nahiko, patxi, mundakak getxori irabazi alizateko. Ez du horre, imaginaten dute, horre mundakarren hartin, ez du tiretuten horre segundo baten, ero segundo bat bi hortxe deue jokun deue asuntute, eta getxo, kontrakoa, eskentzeko, tarte hori eskentzeko, dana emoten, azkaneko luzin. Hortxe datoz, ja luzer dute, baina espatxo falta. Bai, eta hemen dronak emoten gaitu zen irudi ikusgarrizak horre mundakako traineruen pare-parian ipinitza joan da drona, eta horre olatuak hartzen datoz, olatuak hartzen, hon emoten da, mundakak pare bat olatu hartu eta pixkate aldia zabaldu da bela, hon barritz horre kanpoko aldetik getxok beste olatutxu bat hartu da, hemen burrukago horrian datoz, hemen batek hartzen da olatuak, gero bestiak hartzen da, eta gaur bueltako luze honetan sekulako estropadak ikusteko aukeria emongo dauzku, ganera esaten gauze modura, YouTubetik retransmitiduten gauz eta horre dronen bitxartez ikusgarrizat iraz emoten dauzen irudi horrek, baina bederatzi minitxu eta berrota 10 segundu momentu honetan estropadan, mundakarrak estropada buru, baina gogoratu, aipatu dugun modura, handikapak tartian eukitza, 6 segundu baino gehiago atarabirko leukeoz mundakak getxori, ezberdintasun denporetan, irabazi alizateko, baina hor doiaz, bai mundaka, bai getxo, azkanengo paladak emoten, da honeko begibiztan be, hemen ikuslion begibiztan be badaukazu ez, traineru bizak, 10 minitxu eta 25 segundora momentu honetan hurbilduta, hor azkan olatuak aprobetxan nahian, hor barruan badakize, bai batak eta bai bestiak azkanen arte ez dutu bihar dabela, handikap horrek daozelako martxan, eta hone naiz da mundaka aurretik etorri, izan aldalako, gero getxok zailkapen orokor horretan aurria hartzia, hor bada mundakarrak elmugaratzen 10, 40, ja 10, 50 inguru euren denporia izango da, eta horreri denporia kendu birko dutzagu, getxo be hone elmugaratzen, ja getxo, 11 bat segundutara, beraz ikusi birko dugu gero handikapak aplikata zer gertatzen dan, eta hirugarren posturako gogorra, burruka gogorra zuzenian, getxo eta plentzi eta getxo azkanengo olatuak aprobetxaten honen be, hor plentzitarren traineruak onolatutxua, Iberiak solta, eta helmugan honen arteko burrukia gogorra izango da, ian hor helmugaratzen da lehengo, ja, eta emoten da hor Iberia zeo zertxo aurretik sartu dela, eta hon txanda hau amaitxuta, lehengo kale horretatik joan dan mundaka eukidogu txandako garaile, eta bigarren postuan getxo izan da, hor aipatu dugu zen handikap horrek kontutan eukitza, nazter epailiak emongo dozkue zailkapen orokorra, baina emoten dau, mundakarrak gaur espadago inungo sorpresarik, mundakarrak gaur Bizkaiko txapelketa hau irabasteko aukeria eukiko da bela. Hor errepikatuta ikusten dugu mundakarren azkain paladak elmugaratzen, eta hor brankia irian da bela, elmugaratu dira solatuen sakadak aprobetxatuz mundakarrak. Ia denpora ofizialak emoten dozkuen epailiak. Da honeko hor ikusten dugu kuliska ontzi hori be, Bizkaiko txapelketako ikurriñak popan da bezala, garailiari ikurriñ hori, arraun munduko garaikur berezi hori, ikurriña emoteko irabazliari. Bueno, baia denbora ofiziala bat dugu, hemen emozio doblide, ikusten dugun estropaien eta gero denborak kontuk eta kalkuluk eta
Bakizue, kalkuladorak eta asuntuk ikusi bidiz, hortze dugu, zalantza mundaka eta getxoen artean, aber ze denporatan dagoen bandera. Bai, azkanin epaileen denporetan kontutan eukibirko duguz, baina bai da egitza, diferentziz printzipioz, ataradotzon diferentziz haitxik, mundaka izango birko litzatekela, dana ondo jun bada, espada egon inungo arazorik, gaur sarritxan, advertentziren bat, ero ez dakiz edo hau, ero bestia gertatu leike, beraz, ez dugu aurreratuko denpora ofizialak euki arte, baina printzipioz, helmugan eukidaben diferentzi horregaitxik moten daue. Mundakentzako izango litzatekela, 2026 urte honetako Bizkaiko traineru txapelketia veterano mailan. Bueno, maitzu da, veteranune Bizkaiko txapelketie, ontze bai estatuko dozkue epaiik norri zendan txapeldune, banderi nok darun etzera, gure ustez mundaka esan geinke izen dela, baina bueno, hori behin betiko denporak epaiik, denpora ofizialak emoten dozkuenin, bai estatuko bilen bitzartin. Hortzik ikusten dugu ja, neskak estatzak hartzen, Bizkaiko txapelketan neskan abe ontze hasiko jakulako, hor lehenengo kaletik Portugalet ikusten dugu arazukaz, aizetxu ja tiretuten dugu, aizetxu tiretuten dugu hor, ikusten dugu arazukaz Portugalete ondo enfilateko trainerue, eta hirugarren kaletik etxeko taldie. Horitz, izuntza doie hirugarren kaletik, pentsatzen dugu, gaurko estropada ere eta gaurko baldintzatan ondo ibili beharko leukizen taldi dela. Bai, azkanian bakizu, beti izaten da ez, etxeko estropada ere ondo ezautzen dela, ia gaur etxeko neska gorre hirugarren kale horretatik hori demostraten daben. Eta bai, patxik zeuka ipatu dozu modura, aixia bat hor gitxinaka goraka, emonda egon da, prebizinoia, horra amaiketa launak amaiketa ingururako emonda egon da aixia pizkat altzaten jungo zala. Emoten dago apur bat aurreratu dela, amaiketan gaoz, eta da honeko ja emoten dago aizetxu zozerra hasi dela mugitzen, eta hor prestatzeko arazukin ikusten dugu Portugaleteko trainerua lehenengo kale horretatik. Arazu bai, estatzi hartzeko, bizan bitzartin, denbora ofizialik ez dugu, baina bai estatu gainkez, hor ikusten dugu mundeka kontzize, bandera jasotzera doiela, hor urbilduten da trainerue, mundekakue, esan duzune ontzi horretara, bandera dagoen ontzira, hor kuliska ontzira. Egurrezko ontzia dara horretara, eta hortze dagoz ja bandera hartzeko preste mundekarrak. Euren patro Jose Antonio Barruetak hartuko da hain presiatu badan garaikur hori, Bizkaiko txapelkondun eingo da bezen ikurrin hori, eta horbe, olatutxuak zailtasunak ipintzen mundakako ontzizari euren garaikurra batu alizateko. Zailtasuna ontzizateko zena da, Portugaleteko ontzizaren, eskatan ja prest ikusten dugu, ja emoten dugu patroiek estatzia hartun duguela, hor ikusten dugu horreko mandie danak, praktikamente danak, kostabozue, arraunin, besteak ziaten enfilaterako orduan arazukaz Portugaleteko jarriera ontzize, ja emoten dugu ontze ondo daukala patroiek ja enfilata, legitzarrak ebitzen bitzartin ondo, han emoten dugu arazo gitzi hau daukiela, ero hobeto kontrolatadekoela egoerie, urten da beia, hortze lehenengo kaletik Portugalete, hirugarren kaletik Legitzo izuntzak, lehenengo paladatan, eta emoten dugu etxeko taldik aurri hartu duela berehala, Joritz. Bai, horre hirugarren kale horretatik emoten da, izuntzako neskak horre estropada buru ipini dira zela, txampaien hasieratik eta aipatu dugun modura, lehenengo kale horretatik Portugalete daukagu, eta Portugalete gaur euren patroi lanetan usue zilero ikusi dugu hor zailtasunakin trainerua bere lekuan ipini alizateko, aiziak gorantzko tendentzi hori hartu dau, eta horrek ez totzoro lagundu trainerua bere lekuan birdan modura ipintzen, eta lekitxarren ontzizan patroi lanetan gaur
Mai Aboitiz dago, Josu Aboitiz hainbat eta hainbat urtetan izuntzako hor entrenatzaile eta izuntzako kargu guztietik pasadan Josu Aboitizen alabia eta ganera uste dut hor badagola, hemen nire onduan da hone baten zaunen bape badagola. Bai. Neura labi bai badoi horre bai, laugarrenetik esantzat, brometan etxin ez da, eta gaur banderi esaten zera. Bueno, ia medalli ez dakiz zer esaten izen dugu. Bueno, ilusioaz etorri diz. Importante, eta neu aipatuteko honez aizine ez, Joritz, important izen lehike, ze aizik gorantz doi, eta lehenengo txandan, papel on baten ezkero ikusitzea aizik gero eta gehiz raudoiena, ze bai nabarmentzen da, eta notaten dugu hemen berton geuzen lekun be aizik gero eta gora raudoiela. Importante izen lehike, lehenengo txanda honetan balan, kurioso egitea, eta gero, itxaun, ze pasaten dan. Bai, azkarin estropada asko lan irabazi dira sarritxan, ez da? Lehenengo txandetaten lan ona, eta gero aizia igoten edo itxasua igoten junanian, zeure aukerak aprobetxat, denbora on hori eino ostian, banderia sarritxan joan da favorituak ez direzen ontzilen aldera, orduan, gaur zeuke aipatu dozun modura, emoten daue tendentziak itxinak aizia goratze ioteku badala, eta momentuz behintzat, etxeko trainerua, izuntzako nesken trainerua, txanda buru, era argizan, irudi ikusgarrizak ikusten dugu zairetik lekitxarren traineru hori, Santa Katalinako farole inguru horretara heltzen hone goitxik hartutako irudi bikaina bai, arraunlarizak horre lanian, arraun guztiak paralelo, horbe, Pedro Luis Zendoiak bere lana egin dau eta neurrizetan eta ondo emoten daudoiala traineru hori kolokata, arraunlari guztiak paralelo ikusten dira zelako horre dronak emoten gaitxunen goiko irudi horretan. Bado, ja, geldiro urbilduten ziau garantz, estropa eremu erdize ondo pasata ja, lekitzo ero izuntza nabarmen aurretik, Portugalete arazo asko gaz horre lehenengo kaletik, Portugalete esan geinke, esteko gauzak zeikusia ondiri, baina askotan ez da errekako taldi gehiz daudala, lekitzokue itxosune taldeko gehiz daudala, hori beti esaten dugun, ez dakit, San Benito eruten dugu zorrez, batzuk etxosoko bestek errekakuk, baina hemen igual... Barkatu Patxi, horde mundakako veteranuk ikusten du zeuren ikurriña astintzen eta batzen, momentu horretan helduerako balixa horren atzian, eta aipatu dugun modura, mundakak gaurtengo 2026 urte honetako veterano mailako Bizkaiko txapelketia eruan dau etxera zorizionak beraz mundakarrari euren garaipena gaitxik. Hortze banderi, mundekarantz, Bizkaiko txapelketi irebazi dabe gaurkoan, ondo moldatu dira hor lehenengo kaletik, hasieratik hartu dabe bentajie, eta, bentaja hori esan nahikoa ziabogan, bai azkenean eurentzako izan da garaipena, getx hori atatzoen denporiaz. Eta da honeko ja, 4 minitxu eta 45 segunduko denpori gainditu dabe estropadan hasi dira zenetik emakumezkuen lehia honetako lehenengo txandako ontzizak, eta hor da honeko hor ikusten dugu, izuntzako ontzila balixetaratze hurbiltzen, gitxinaka Mai Aboitiz badoia euren balixa horretaratze enfilaten trainerua, baina horre kanpuan lana dao, trainerua horre saltoka ikusten da, brankia airian dabela momentu askotan, eta horre garrantzitsua izaten da horre palak ondo sartun, eta trainerua alik eta gehien estabilizati, hauntzen saltoan dugu politz bat emon da, izuntzako traineruak, hone Portugaletekuak beste saltotxu bat, eta badao lana, horre traineruak kanpoko balixa horretaratze heltzeko, da honeko ja 6 minitzuraz doiaz, eta ondinoko ez jakuz aiaga kanpoko balixa horretara, gero horre kanpoko balixo horretan patroiak kontu zeukibirko dabe, aixiagaz eta korrentiagaz horre
kanpoko balizia horretan zailtasunak eukiko da bez, eta ikusiko dugu zelan moldatzen dirazen Portugaleteko patroia horre trampilora ion da, horre goizan, beraz horrek erakusten dau ze komplikazio daukezen patroiak hor kanpuan, da honeko izuntzako ontzila, etxeko ontzila, ziaboga hori, lehenengo ziaboga horretarako enfilazioa hartzen, momentu batetik bestera ziaboga horretan, hor ikusten dugu izuntzako ontzila, ja eurentzako 6:22 inguru horretan, gero denpora ofizialak emongo haitxu, baina holan eskuz hartutako denpora horretan, 6:22 inguru, eta Portugalete ondinoko azkanengo paladak emoten lehenengo balizia horretara, euren ibilbideko ziaboga bakar horretara heldu alizateko lehenengo kale horretatik, honepe ja enfilaten trainerua lehenengo ziaboga horretarako, eta ia zelan konpontzen dira zen, esan dugun modura, hor ez dago errez, erremutan etxeko, eta ia zelan konpontzen dira zen honepe, hor ikusten dugu Portugaleteko ontzila, hor trabestuta, eta honentzako denporia ja gitxura bera hartu duguna, 7:19 bat edo itxango litzateke, ia gero epailiak ze denpora ofizial emoten dotzen, beraz lehenengo txanda honetako, ontzibilak izuntza eta Portugalete eta izuntza da honeko helmugara bidian daukaguz, eta lehenengo ziaboga horretan, jaun eta jabe, etxeko taldia, 13 bat segunduko aldiaz dator izuntzako ontzila, hemen helmugara bidian. Aipatu dugun modura, hemen goikaldin emoten dau sensazioa behintzat, aixiak itxinaka, prebizioak emote ban modura, goranzko joeria hartunda dagola, beraz lehenengo txanda honetako ontzilak aukerak euki nahi badabez, bigarren txandakoa irazteko euren lanak alik eta onduen burutzeko aukeria dauke. Baina denpora ofizialak daukaguz da honeko epaileak hartun da esenak, 6:22, 6:32 izuntzen denpora ofiziala lehenengo ziaboga horretan, eta Portugaletek 7:19, 7:19. Beraz, alde handila izuntzako traineruak Portugaleteko traineruari atara dotzona, eta ia hon, helmugan ze diferentzia ataraten dotzon, hor izuntzako trainerua ikusten dugu popadan, olatuak hartzen, hor maili trainerua zuzen ekarri nahi jan, badaukoz lana gaur, eta hor estropada eremuen erdi-erdila hartun, eta estropada eremuen erditxik dator etxeko taldia, lehen patxik eta bizok aipatu dugun modura, sarritxan danak eukitzen dabe tendentziak, ezi lehenengo kaletik etorri bueltan hori besti, baina horre gero patroiak beste erabatera ikusten dabe, olatuak, korrintak eta hainbat gauza hor kanpoko alde horretan, eta momentuz behintzat, maili aboitizek hartu da benerakizia da, estropada eremuen erdi inguru horretatik etorteko, eta gero igual, azkan metruetan olatuen alde sartuko jaku, hemen 0 bate kale honetara irudi ikusgarrizak barriro trainerua goikaldetik hartun da, olatugakin popadan oso dotore ikusten dira momentuz behintzat, etxeko neskak arraunian, hantxe beste olatutxu bat aprobetxata, eta esan dugun modura, ze denpora burutzen daben etxeko neskak bigarren txanda horretan kontutan euki biharreko denporia izango da, eta gogoratu, 2 txanda dauzela emakumezkuen maila honetan, eta bai lehenengo txandakuk edo bai bigarren txandakuak gertatu aldirazela Bizkaiko txapeldun, beraz txanda bizetako denporak eukitzen dirazela kontutan. Portugaleteko patroia horre trampiluen ganera igonda, olatuen alde, honek euren lanian horre lehenengo kale horretatik, honek bai euren kalia mantentzen daoz, lehen mundakako patroiak ikusi veteranuetan bigarren kaleratz zuzendu da bela lehenengo metruetan trainerua, eta gero sartu dela lehenengo kaleratz, baina Portugaleteko emakumezkuen traineruak erabaki dau euren lehenengo kale horretatik
etortia. Eta dauneko ja maili aboitiz be izuntzako patroia hasi da gitxinaka. Lehengo kale honetarazko bide hori hartzen, olatuak bertoratze karten dau eta olatua alik eta gehien aprobetxateko asmotan, hor etxeko taldia euren azkan aleginak etxen eta dauneko 11 minitxu eta 20 segunduko estropadia daroie izuntzako neskak eta Bajatorkuz helmugara dauneko etxeko salien hor oiua pentsuten duguz, izuntzako neskak animaten eta helmugaratzeko ja azkan aleginetan beste minitxu erdi eskaz gelditzen jake eta 12 minitxutik gorako denporia burutuko dabe eta horrek erakusten da hau itxasua gaur exigente daola, azkanengo olatuak aprobetxa eta helmugaratzeko aleginean lekitzarra trainerua estropada eremuen erdi-erditxik maili aboitiz helmugaratzen ia ba, ze denpora burutzen da ben txanda nagusitxasun oso irabaziz ja, eurentzako 12-16 denpora inguru horretan hartu dugu eta hon Portugalete helmugaratuko jaku, beraz ba, hor 12-16, 12-17, gero epailiak ze denpora ofizial emoten dozkuen, baina hor inguru horretan referentzi hori eukibirko da helmugan izuntzak burutu daben denpora hori hobetu birko da eta bigarren txandako ontzizak. Bajatorku hemen Portugalete be, lehenengo kale honetatik, azkanengo olatuak aprobetxa eta helmugara bidian eta aipatutakua. Aixiak tendentzi hori jarraitzen badau apurtxu bat, goranzko tendentzi hori jarraitzen badau, 12-17ko denpora hori, hor uste dut bigarren txandako entrenatzaileen pinganiluetan referentzi modura sarri erabiliko dabela. Bai, horre lana egingo dabe bai patroiek, bai arrola ize, bai eta pinganiluk telefonutatik. Eta ontze sartzen Portugalete, azkaneko paladatan ja, hortze jarriera. Minitxu eta 15 inguru galduta, 13-12 inguruko denpora horretan, beraz itxaron egingo dugu epailien denpora ofizial horrek euki arte, baina momentuz behintzat dakiguna da, nagusitxasun osoz irabazi dabela lehengo txanda hau, etxeko traineruak eta erreferentzi hori kontuten eukibirko dabela bigarren txanda honetan parte hartuko daben traineruak eta izango dira bigarren kaletik Kaiku, hirugarren kaletik Ondarru eta laugarren kaletik Deustu. Denpora ofiziala babentze eskuartean, Portugaletek egindako denpora 13-14-26, 13-34-26. Izuntzak egindako denpora 12-18-49, 12-18-59. Hemen ez teu handikakik, Joritz? Ez, kalkulorik, hau erreztxua da. Hemen aurixe da denporia, urreko txandakuak hobetu birko daben denporia, hori da 12-18-49ko denpora hori. Bueno, hortze deuze, Kaiku, Ondarru eta Deusto. Kaikuke absolutuetan traineriatan bizkaiko txapelkit irabazi bala uste dut. Eta zer esanik ez, Ondarruk ez, juvenietan, hemen gogoratu behar dugu, juveniek eta zera datozela, juveniek eta absoluto dala kategorize, juveniek eta seniorrak batera dauzela, eta Ondarruko traineriik neskatan, juvenietan, ez dugu gauza hondirik esateko ez, hor dana irabazi dabela azkanengo urtitan. Bai, nagusitxasun oso zibili dira ez, azkanengo juvenil maila horretan Ondarruko neskak, sekulako denboraldi zen jabe, bai batele eta bai traineriletan, eta seguru nago, euren Ondarruko entrenatzaile Iker Kortesek sartuko bazala horretatik nesketatik batzuk gaurkuan traineruan. Eta gero buruz nabil, ez dakite exactamente noiztik, baina seguruenik izango da, Deusto izango da neskatan traineru veteranuena ez, baina urte gehizen jarraian traineru uretan dekon Bizkaiko taldie
buruz nabil, baina esango nekit deusto dala. Bai, horre pionerutako bat izan zen, ez da? Bizkaia mailan horre traineruetan deustuko ontzila, eta, bueno, ia horre aurtengo urte honetan, aurtengo maila honetan, horri biliko dira traineru honek ete ligan burrukan, ia aurtengo urtian lortzen dugun, Bizkaiko traineruren batek eteko liga horretatik goranzko bidea etxia eta daukagun Bizkaiko ordezkaritzia egun baten sasoi duguta gorengo mailan Euskotren liga horretan. Baina dauneko prestatuta ikusten dugu, bigarren kaletik Kaiku eta hirugarren kaletik Ondarru, eta zailtasun gehitxu hauaz laugarren kale horretan deustu, ia txukun ipintzen jaku zen hiru traineruak, epailiak emoten dotzen agindua, eta ohorezko emakumezkuen Bizkaiko 2026 urte honetako traineru txapelketako ohorezko maila txanda hau, azten jakun momentu batetik bestera. Ja, ontxe epaileak emondotze irteeria, beraz da honeko lanian daukaguz Kaiku, Ondarru eta deustu. Gaurkuan Kaikuko nesken popan patroi lanetan Jone Garzia de Andoin dauke. Bigarren kalian doian Ondarruk barritz, gaur patroi lanetan Naia Suarez dauko, eta laugarren kalian kanporengo kaletik doian deustuk barritz, gaurkuan patroi lanetan Alazne Etxaniz dauko. Bai, badoi ezeia hiru traineruk, hemen bigarren kaletik emoten deuz zer aurrea hartute dagoela Kaiku, deusto bai, moten deu, ez dakigu fijo, baina Ondarru zer atzera utzo gelditzu da hor salidan, ze importanti den salidan horberan burue ikustie horre aurretik, horre burua hartzie, gero lan egiteko. Baina, bueno, ondino estropadi luzide, luze ertize bestogu bete, aurretik esan dugu modura lehenko kalea eta igual laugarren kalea, bigarren kalea eta laugarren kalea esan gainkez, Kaiku eta deusto, Ondarruk hor lehi horretatik eskapa lehi horretan nahi deu manteni du, ikusko da, hor erremotie asentaten da benin, zelan doi zen, hor salto ondizek ikusten zeu deustori esate baterako laugarren ekalina. Bai, eta bueno, hemen beste gauza baterei adi onbirko gara, hemen ipar mendebaleko aixe hori daukagu, eta hor Kaiku adibidez, bigarren kaleti doian Kaikuk, horre aukeri eukiko da, lehenko kale hori utzik dauko, beraz Santa Kataliniako inguru horretara arrimateko eta isia alik eta gehien saiesteko aukera hori eukiko da Kaikuk, ia ze erabaki hartzen da ben, horre lehenko luze horretan, zero kaleratzu hurbiltzen da, apur bat daukon libertade hori, lehenko kale hori, libre eukitza daukon askatasun hori aprobetxata, bere kalia mantentzen da ben. Baina hemen dronak emoten gaitzu zen irudizetan emoten dau, Kaiku eta deustu eta Kaiku doia zela estropada buru, eta traineru erdi bat, hiru lautosta apurtxu bat atzetik emoten dau Ondarruko antiguak ontzila doila, baina hiru traineruak traineru bakar bateko diferentzi horretan daukaguz, da honeko 2 minitzu eta erdi burutu da benian lehenko luze honetatik. Bueno, eta hor ikusten dugu, ziago gara heltzen dizenin izango dizak referentzizek argizek, hor inok ezten nahi lehi horretatik eskapa, eta hor mantentzen diru traineruk pelikan, bai Kaiku eta deusto, eta zelan ez esan dugu modura Ondarrupe emoten ban hor zer atzetik elizten dela, bai hor mantentzen da pelika horretan, lehi horretan beste traineru bizekaz, eta ze importanti izango da oin, ondo amaitzuti hau luzia ziabogie txukun emoti, ez galtzi denpora askorik, horre zabalduti askorik, eta gero patroien lana eta ondo erremontan etzi, hor popadan erabakiko da eta estropadi nipetza dut. Bai, honako itxaso egoeria da honian, normalian beti
beti azkarin bueltako luzi ganera, elmugerako etorrerako luzia da lez bebai, beste garrantzi bat hartzen dugu, baina horre diferentziak zabaltzeko edo diferentziak jateko aukeri emoten dugu horre popadako lan horrek, eta gaurkua ez da izango ezberdina, eta seguramente bigarren luze horretan erabakiko da, baina ze garrantzitzu dan, Patxi, lehenengo luze horretan, ziago gara, zeo zertxu espadabe, tostada eskaz bat espadabe, aurretik aliagatia, psikologikamente horrek esemate laguntzen daben gero hueltako luze horretara. Bai, gorantzite, eta gero esaten dana, ez, lehenengo popadi, lehenengo latu da pasatzen dana horra hartzi, eta ja hartzen dozu bentajatzu hori, bai, buruk belan asko etzen dugu arraula izen hartine horre estropadan, eta askotan hori segundo hori izaten da nahiku norbera nagusitzuteko eta atzetik datorrena apurbete txikitzuteko, ez? Emoten dau, gitxinak hor kaiku daola, apurtxu bat hor bere proia erakusten, emoten gaitxuen irudi honengatik, dronak eskaintzen dozkuzen irudi bikain honek aprobetxata, emoten dau, kaikuk momentu honetan atarako leukizola, traineru erdinguru irulau tostatxu deusturi, eta traineru bat gitxura bera ondarruko traineruari, baina esaten gauzena. Hiru bat segunduko aldi egongo da hiru traineruen artean, hori bueltako luzia kontutan eukitza, eta itxasuen egoereak emoten da zen popadak hartzeko aukera hori kontutan eukitza, ez da diferentzia, baina momentuz behintzat, emoten da horre zestago neskak kaikuko arraunlarizak txanda buru doia zela traineru inguru horretako diferentziagaz. Eta gogoratu, YouTubetik streamingen emoten geuzela erretransmisio hau, estropaden erretransmisio irudizek eta horrezegatzi dinoguz, irudi ederrak ikusten geuzerako, eta etxetik, hemen ingurutik lekitxo manda honetan basauzie ikusten be, hobeto ikusteko ero gurelez biztiaz ez pasabizie fin, telefonun ero ikusteko aukera ero enteko zuela internet bidez, eta YouTubeen bidez. Da honeko ja hor kanpoko bide horretan daukaguz traineruak, beste nazter izango dira minitxu bat baino gitxio enbirko leukie hor balixetara heltzeko, gogoratu hor lehenengo txanda horretan izuntzak enjaben denpora hori, 6:32ko denporia izan dela, eta hor honek hori ukiko dabe referentzi modura, esan dugun modura, Bizkaiko txapelketa hau txanda bizen denporak kontutan hartunda erabakitzen da, beraz horre hone egongo dira pinganilo horrek zutan, aipatu dugun modura, eta horre euren erraunlariari eskatu, da honeko ja 6:10ko denporia daroia eta badoia kaiku, beraz moten dau kaikuk hobetuko dabela denpora hori, hor kaikuko trainerua ziaboga horretan, ja, gitxigura bera 6:22ko denpora hori kaikuk, gitxigura bera guk hartundakua, ja, deustuk, 6:27, 6:28, eta ondarru, ja, 6:31, horria epaileak zer erabakitzen da ben, baina horre, hirugarren postu hori, momentu honetan, horre, kanpoko balizetan behintzat, segundu bakar batetan egongo litzateke, lehenengo txandako garagia izan da izuntza, eta txanda honetan, hirugarren postu handoian ondarrun artian. Eta egon zela moldatzen dizen patroia, zela moldatzen dizen traineruk, olatun alde datoz oin kaiku lehenengo postun, eta ondo moldatzen datorrele moten deu kaiku, ondo moldatzen datorrele moten deu kaiku, popadan zestautarrak moldatzen deuzela, gero eta bentajak gehitzu hau ataten deustori, hori emoten dozku behintzat, eta ondarrube hor deustoaz lehia horretan, zeo zer atzera utzo gelditu dela emoten deu, baina hori referentzia hementze helmugan eukingo dugu, oin ikusten dugunela gutxi gora bera. Bai, eta hor ikusi da hor kaikuko ontzia oso ondo datorrela hor olatuen ganian, popadak hartzen, eta ikusiko dugu zelan datozen moldatzen, baina argi eta garbi dagona da, kaikuk behintzat, horre lehenengo kale hori bera aprobetxako da bela, eta ondarru emoten dago igual apurtxu bat barruratze sartzen datorrela, eta ikusiko dugu hor zer erabaki hartzen daben patroiak esan dugun modura, gaurkugan olatuak aukeri emoten dabe, eta patroien erabakizak garrantzi handiz eukiko dabe eta bukaerako denpora horretan. Bai, eta deusto nola bidie, nahiko argia, lautik barrurantzin geldiro datorre Bilboko ontzize,
ondarru be, emoten dugu horre kaikune atzeko mandara pasaten da bela, atzeko kaikune poparantze moldatzen dagoala, norabidea behintzat ondarruk hori hartun duela, eta kaiku ondino behintzat mantentzen dela horre bigarren zera kale horretan, ipetzagote ametik aurrera, luzerditzik aurrera jauziko dela horre zerorantzin, baterantzin. Bai, ganera aipatzen gauzena, lehenengo... Betz ondarru oin? Bai, zelako olatu hantxe ondarruk irudizetan bikaina horre lau bospaladak olatu edar bat hartu dau, Eta norabide argize, telebistan ikusten duzue, norabide argize dala ondarruk unorantzin esan geinke, eta kaiku mantentzen dala horre bigarren kalerantzin beran direzinue. Eta epaileape da honek emon gaitxuez, lehenengo ziagogarretako denpora ofizialak, bigarren kaletik kaikuk 6:22, 6:22, hirugarren kaletik ondarruk 6:10, 6:30, eta laugarren kaletik deustuk 6:27, 6:27. Beraz, honek hiru ontzizak momentu horretan, horre lehenengo ziagako referentzi horretan, da zailkapen orokorrian lehenengo hiru ontzizak izango litzateke ez, baina horre hiru segunduko alde handi barik. Eta hor petxo nik ondarru oso ondo moldatzen duela, bigarren luzean, kaiku ondo, aurretik emoten deu datorrela, baina atzetik deusto aurretik junarren ziabogan, ni betxote horre ondarruk geldiro aurri hartzen datortzola deustori, ikusten dugunaren arabera, popadatan hobeto moldatzen, ontze deustoke popadie, kaiku nabarmen aurretik, hor ez deus zalantzarik, hori emoten dozku behintzat, kaiku nabarmen datorrela aurretik, ondo arraunin zestautarrak, eta atzetik pelikie deusto eta ondarrun artean ikusten dugu, hor ondarruk norabidie aldatu duela, hor kanporantzin emoten dugu norabidie kaikuk, hor batzen doiezela deusto eta ondarru, ikusko da, erpai petartin sartunde, ikusko dugu, hortze datoz ondarrutarrak eta bilbotarrak nor baino nor bigarren posturako leia horretan, epai tartin sartunde, eta ikusko dugu, deusto, lautik onantzin dator zuzenin ganera. Bai, eta hor ikusten dugu, hor epailepe tartin sartu dira zela, deustut ondarru artean, baina horre aurretik datorrena, kaiku txanda buru, eta ganera, esaten damogura, 31 eskutik dauko, porque lehenengo kale hori utzik dauko, berak nahi da bene norabidea hartu aldau, bera nahi da bene erabakizak hartu alditzu Jone Garzia danduinek horre kaikutarren txopa horretan, baina burruka gogorrian datoz deustut ondarru eta deustu, txanda honetako bigarren postu horretarako, eta ikusiko dugu. Hortze azkanengo popadak izango dize, hor deustok hartzen duguntze, popadie, kaiku aurretik, esan dugu modure, baina atzetik lehia polita dator deusto eta ondarrunen artean, hor ikusten duguntze deustok abantai txikitsu bet hartu duela, ondarru reazionatu nahi deu, hortze dator ondarrutarren ontze olatue, hortze ikusten dugu ondarrutarrak ostabe hartzen, deusto bebai hartzen popadie, kaikutarrak aurretik datoz, azkanengo metrutan sartun deia, zestautarrak eurek izango dira Bizkaiko txapeldunak, ontze ez dira helduko 12 minutura bez, hortze azkanengo paladatan kaiku izango da txapeldun, azkanengo palada kaikurentzat, Bizkaiko txapelduna izango da, ja, kaiku. 13 inguruko denbora hori. Eta bigarrena deusto izango da. Deusto bigarren, ja deusto. 13:18. Eta ja ondarru. 12 minitxu inguruko denpora hori, ondarruk, beraz txanda honetan parte hartu da ben hiru ontzizak eta helmugatu dira zen ordena horretan izango dira 2026 urte honetako Bizkaiko txapelketako zailkapena. Beraz, kaikuko zestaoko neskak 2026 urte horretako Bizkaiko txapeldun, bigarren postuan kanpoko kaletik oso ondo eutzi da, bueltako luze horretan deustu, eta hirugarren postuan ondarrutarrak atzetik aurrerako bide horretan, hurbil egon dira, baina azkanean ez da belortu deustu errari aurria hartzia eta hirugarren postu horretan egongo dira gaurko podium horretan. Bueno, estropada elegante ikusi guz, hor kategoriko estropadien, eskak eskaini dozkuena, hor emoten ban, kaikuk ez da hon, zalantzerik hor ondo moldatzen ikusi dugu eta bigarren luzin be zestauko neskak, baina bigarren luzean emoten ban, ondarruk
Ba, bueno, deuston ganera datorrela, hor tarti, momento batzutan zalantza izan dugu nordoien aurretik norre atzetik, baina azkenean nabarmen baino ez du badabe, deustuarrak izan dira nagusi. Denporateko guze, Joritz. Eta, bai, da honeko epailiak ekarri dozku ez denpora ofizialak, eta aipatu dugun modura, bigarren kaletik Kaikuk, 11:53, 58ko denporia burutu dau, hirugarren kaletik Ondarruk, 12:02, 51, eta laugarren kaletik Deustuk, 11:19, 52. Beraz, aipatu dugun modura, Bizkaiko txapelduna, 2026 urte honetan emakumezkuetan, Kaiku, 11 minitxu, 53 segundu eta 58 euneneko denpora horregaz. Bigarren postua deustuntzako izango da, beraz, zilarrezko dominia deustuarrentzako, 11 minitxu, 59 segundu eta 52 euneneko denporiagaz, eta Ondarruntzako, hirugarren postua izango da, 12 minitxu, 2 segundu eta 51 euneneko denporiagaz. Bueno, garaipena beraz, neskatan Kaikurentzat, hobetu egin dabela esan geinke bigarren luzean egindako denporak lehenengo txandagaz konparatuta, hor Ondarru lekitzon bueltan egon da denporatan, baina azkenean bataia handia izan da, eta garaipena eta lehenengo hiru postuk hementxe horrezko txanda honetan erabaki dira. Eta bueno, neskak hau arindoie hau, luzebire eginda tita, doia asuntue, eta oin ikusten dugu zen eta mutilek 11 ontzi nor baino nor, lehenengo txandan Erantzobe Busturialdea izango da, lehenengo kaletik Portugalete izango da, bigarren kaletik eta Lutxanda izango da, hirugarren kaletik lehiatuko direnak lehenengo txanda honetan. Honetiz, KE2an, aurten Bizkaiko ordezkaritza izango duguna, KE2 mailan, honezek 3 ontzizek izango dira. Eta bueno, ikusko da, berze maila emoten dozkuen aurtengo denboraliren. Urten da beia. Da honeko martxan daukaguz ontzizak eta Patxik ondo aipatu daben modura, eta ezagun etxen jakon talde bat lehenengo kaletik, Elantxobe Busturialdea Patxi, horre alma mater, gure Patxi hemen albuan daukaguna. Beste motrikunen gendun estropait, bueno, ize ambulantzietan, ekarri behar... Ondinoko horre, batzu beteranut etxen da, baina zu Patxi ondinoko hor zabiltzaz, gaztetartian. Gaztetute. Ba, bueno, horri ikusten dugu da honeko lanian, aipatu dugun modura, lehenengo kaletik Elantxobeko ontzila daukagu, eta Elantxobeen aipatu modura ondo ezautzen da bezen mutila eta Patxik, baina gaurkuan patroilanetan Jon Perez ipini dabe, Elantxobetarren hor popa aldian, eta da honeko hor aipatu dugun modura, itxasuen burruka horretan dabiltzaz, hor kanpoko aldian olatutxua daukagu, bigarren kaletik Barritz Portugaleteko ontzila daukagu, hor jarrilera, eta gaurkuan jarrileran patroilanetan Daniel Duke dauke. Gaztide hori kadetide, txalekuaz doie, beraz, hori mutil gaztide. Hori da, hor azkanian patroiak sekulako erantzunkizuna eukitzen dau, eta ganera honako itxasuagaz beti gehiago, azkanian aipatu dugun modura, hor hueltako luzietan hartzen dizen erabakizak, eta gero ganera traineru zuzenek artia, inungo esan daigun ginadarik eta inbarik eta temporetan asko igarten da, eta Portugaletekuak gaur, bitu, mutil gaztiari mondotze erantzunkizun hori, eta oso politxa da, hor ikustia, mutil gaztiak traineru baten popan ipini eta horrek erantzunkizunak hartzen. Eta hirugarren kaletik Barritz Lutxana daukagu, eta Lutxanan esperientzidun patroia, hau bestaldera. Hemen Vicente Carpintero daukagu patroilanetan, eta
Portugaleten mutil gazti badoia, Vicente Carpinterok hainbat eta hainbat urte, hainbat eta hainbat esperientzi, eta hau, veterano handitza dugu Lutxanan patroi doiana. Zierbana, Bermio, Arkoten, urte askotan, leko askotan ibilneko mutia da, patroi ona, Aitor Zautu amentsa ikusten dugu, berak aurrera darun alegin honetan, erandioko taldea berriz be uretan ikusteko pasan urtean hasi zan martxan ostabe aurten bementze dago. Geldiro, gaztik lan eta lan egiten, eta lantzin behin, veterano eta esperientzia handidun, Vicente Carpinteren kasuan horren laguntzagaz. Bai, ez, eta azkanean esan duguna, talde askontzako uretan eote utzak sekulako garaipena suposatzen dau, eta olako jente veteranua etortia eta gaztiari irakustia eta lan horretan implikata eotiak sekulako aberastasuna emoten dutze horreri taldiari. Lantzite, hortze doiez ja, lehengo luzia beteten, Elantxobe bustualdeak Portugalete eta Lutxana, hor emoten deu behintzat, hemetik ikusitze eta kamarak ikusitze Portugaletek zer aurretik aurrea sartu deuela estropadari, bigarren postuan lehian Portugaletegaz Busturialdea doiela eta zer atzera utzu hau gelditzu dela emoten du behintzat Lutxanako taldea lehia estua ikusten dugu eta bitxartian hemen Kaikuko neskak euren garaikurra, euren ikurriña hartzen hor helmugako balixen pare horretan. Jon García Dandoin Kaikutarren patroia, ikurriña astintzen 2026 urte honetan, Bizkaiko txapeldun, emakume eskuetan Kaikuko ontzila, zorizionak zestadotarrari. Zorizionak baitze, entrenadori bai, Andoniri, hor zelako biharra indeuen azkenengo urtitan Kaikuko ontzizegaz eta Kaikuko kluen neskakaz. Lehin deustu aipatu dugu, Patxi, baina Kaikuko ontzizape badaroia ja urtetxuak neskakine ondo lana etxen eta esan duguna, ia lortzen dugun Bizkaiko ontziren bat horre gorengo mailan sartzia urteren baten eta ia horten bada urtia. Ia. Eta mutilen lehenengo txanda honetara barriro saltoen ja, hor Portugalete eta Elantxobe eta Portugalete ikusten dugu hor estropada buru, hor Lutxana apur bate atzera o gelditzu jaku, da honeko 5 minitzurat zurbiltzen doiaz ontzizak eta ondinoko balixak urruntxu, horrek erakusten daue ze landa on gaur hor kanpoko alde horretan, itxaso ez dugu esango sakarra donik, baina haue olatu brankaz juteko desagradablia izaten da, eta denporetan azkanian hori jarritzen da. Trainerua salto kadaroia zunian, arraunak ezin ondo sartun, eta trainerua espada ondo gogortzen, ezin nabega, danok nahiko genduken abizadan, eta hor denporetan azkanian iarri. Hor ikusten guz mutil gazte asko bai traineru baten, bai bestin, eta gero veteranupe bai, hor Portugalete esate baterako Pedro Gabantxo ikusten dugu, Castroko mutila hainbat eta hainbat alditan ibilnekue beti maila hundizen, eta gero Elantxoben esate baterako Fernando Zugasti, Elantxobeko arrobikoa, bai Ebite, bai Bermion, eta bize batera sartzen deuz horre? Bize batera, ja bizentzako 6 bat minitz inguru, 5:49, 6 bat minitz inguruko denpora hori, Portugalete eta Elantxobetentzako, da ia bueltako luzian esaten gauze moura, nor moldatzen dan hobeto, ze bizak parez, hor burruka gorrian datoz, eta bitu. Talde bizentzako gaur estropada politxa hor alkarre neurtu, eta bai, holanda. Eta Lutxanabe bai, Lutxanabe, 6:07 denpora horregaz, emongo etxu ez denpora ofizialak, baina guk hartutakutan, holan... Abista de pájaro, esaten dele... Hori da, ganera, sekula baino hobeto abista de pájaro, porque dronak emondako irudi ikusgarri horren bitxartez hartu duz ziagako denpora honek, baina argi da hona da, estropada buru, da ganera, iza minitzi hordiko diferentzi horregaz, Portugalete eta Elantxobe eta Portugalete jatorkuzela, eta bigarren luze honetan ia norre konpontzen dan hobeto, hone Portugalete golatutxu bat hartu dau, eta emoten dau aurria hartu da bela, baina Elantxobek hor apurtxu bat
trabeskadatxua egin dau, baina hone barri olatu aprobetxaten elantxo be, horre dinogun modura, nok aprobetxa olatua, nok hori, irabaki garritza izan alda, baina bigarren luze honetan emoten dau, jarrilera momentuz hobeto konpontzen datorrela. Bai, horre Portugalete era sartun dela Lantzobeko kalerantz, olatuke itxitzone zera etzen, olatuke agindutzone norabidi hartzen, Lantzobek bizan bitzartin ikusi dugu zora arazukaz, trabez momentu baten ikusi dugu horra arazukaz patroie ondo eruteko trainerue, eta horre abantaitzua hartu dugu bai Portugaleteke. Bai, hemen ja emoten dau, hori trainerutxu bat, trainerut erdi edo momentu honetan Portugaletek ataraten dotzola elantxo beri, on elantxo bebe barriro olatuen ganian dator, alde hori murriztu nahi jan, baina Portugaletepe on ja behin estropada buru hartuta ez dau nahiko solta, azkanian hemen patxik ipatu da modura, kae bi liga horretan egongo dira elantxo eta Portugalete, eta honek ja lehenao patxi Bizkaiko txapelketak uda erdi-erdian itxizirian, honek kasi aurre denboraldiko estropada moure pini duguz, eta euren arteko referentziak hartzeko Portugalete eta elantxo busturialdeari be, oso ondo etorriko jak gaurko estropadia. Bai, bueno, txapelketak aurrera tarateko zera erabakizia hartu zan bere gara izan, ipetze bat erabaki hona dala, askotan estropadak azteko, temporaldizek azteko estropadak bile ibiltzen gara, eta bueno, oin badeko guz estropadak kalidadezko estropadak ganera, Bizkaiko txapelketak, eta torren astean Euskadiko izango da, eta Espainiko danak aurreratu direlako, eta bueno, egize da, honek referentziek hartzeko balizo deuela, liga asterako orduan, eta horretarako aprobetzaten dabela taldipe bai. Bai, hori da ez, azkanin apur bat adingetxua daukaunok zautu dauz ustalien erdi inguru horretan txapelketak, baina bueno, erabaki hau hartu da, eta nik uste dut gara ikusgarritasuna bemoten dela, kalendarizuak bete-beteta dagoz, ez da egoten errez fetxak topatia, txapelketak burutu alizateko, eta holan, nik uste dut ganera, bueno, garrantzitsua bemoten jakola, eta bueno, aukera ona izan dela, eta bueno, ja urtetxu bat daroia hauz, eta ia holan jarraitzen da ben. Bueno, hemen datoz talde bizek, Portu eta Lantzobe eta Portu, lehenengo kaletik Lantzobe, bigarren kaletik Portugalete, hor Portugalete ja, kasi esan genke lehenengo kalerantzin etorrite ja, bere kalerantzin, bigarren kalerantzin norabidea hartun da datorela, lutzana, bueno, apurbete atzin geratute ja erandioko taldea, leia, lehenengo postua be, moten du bentsat Portugaleten nahiko garantizata daukala hemen bigarren luzean, oine ikusi behar da ondino estropada iluzide, estropada erdize, baino gehiago falta da, baina popadi oin Portugaletek horri ikusten duzen altzaten datzon popie eta mutil gaztie, ondo kontrolaten esan gainke ontzize, Portugaletek ontzize. Bai, egiz esan, hemen begibiztan ganera da honeko, ja hemen liorri inguruko balixa honetara hurbiltzen eta hor era argizan, hon barriro beste Portugaletek beste olatu bat, eta ondo konpontzen datoz, jarrilerako arraunlarizak hemen olatuen alde, hon ia, horrek olatuen bultzada horregaz bigarren ziagoga honek zarritxan kompliketzen dira, eta ia zelan konpontzen dira zen, bigarren kale horretatik doian jarrilera, eta lehengo kale honetatik doian elantxoe, da honeko... Beste ritmo batan ikusten dugu jarrilera ritmo bizizauen ikusten dugu heltzen bigarren ziagoga erotera. Da honeko arraun txikin hartun da Brankako arraunlaria, hartun da hau, eta, bueno, arazo barik Portugaletek 11-0 inguru horreko denporia, eta elantxo begon zabal-zabaletik hartun da, hornepe, zabal-zabal gero ez du urteteko esperantziagaz, 11-20 inguruko denpora horregaz, beraz Portugaletek emoten dau, bigarren luze hau baliatu da bela, txanda buru era argizan ipintzeko. Bai, horre bigarren luzina hasieran bardinduta hasi bada bebe, horre lehenengo popadatan, horre nipetzaote erantzok ez deuzela hartune popadak errez, beste ritmo batean Portugalete bai hartun deuzela horre popada bi iruk, lantzoen kalera bez hartu dela bentaja hori Montsolako popada, lehenengo popadak hartzie, eta hori aprobetza dugu arazukaz ikusi dugu hasiera batean elantzobe, eta bueno, ontze sartzen duena lutzanako ontzize da. Ederra ontziza beha bigarren ziaboga honetan, aipatu dugun modura, Vicente Carpintero euren patroi lanetan esperientzi duna, eta
ja honepe, amabi inguru horretako denporiagaz, eta beraz ba, inungo arazo barik emondabe bigarren ziaboga hau 3 ontzizak eta da honeko hain gogorra etxendan, 3. luze horretan daukauz arraunlarizak, hau arraunlarizen kalbarizua luzi xaten da, 20 minitzuko xaten da, baina honek 10-15 minitzu inguru horretara doian 3. luze honetako kalbarizua zozer handizago xaten da, bestitako baina. Askaneko ja esatezu askana da, eta venga, altan modure badabe. Baina 3. luzi izaten da burun batez be, amendeko duz denporak, epaiek emoten dozku esen denporak, bigarren luzekoak, bigarren ziaboak esate baterako, hobeto esan da, elantxobek 11-19, 11-19 elantxobe, Portugaletek 11-9, 11-09, Lutxanak 12-10 para Lutxana. Eta, aipatu dugun modura, lehena hobe, honek ontzizak ARZ2 mailan eukiko dugu aurtenguan, eta apurtxu bat dato batzuk hor esatiarren euron 3 ontzizen arabera, esan elantxobe, Busturialdeak, Bizkaiko txapelketa bat irabazitxakola, 1988an irabazitxakua. Bermion irabazitzen duen, bai. Eta, onbe barrun zeitzen dago ondinoko, estropada batzutan, eta orduan be, aneguan patxi, ekindekin, erremuari tira eta tira, eta 88an garaipena lortu eben, elantxobe, Busturialdean palmarezian da hone garaipen hori, 1988an. Horren nahi dugu esan, Joritz oso sarrak adizela ja. Bueno, sarrak ez. Ondinoko gerraren batzuk emoteko aukeri eukiko dugu. Ondinoko, baina, horixe, 88an lortu eban Busturialdeak elantxobek garaipena, eta, igez, ARZ2 maila horretan parte hartu eban bai, eta 4. postuan zailkatu zen hor Busturialdea, 37 puntugaz, eta nik uste dut, temporaldi bastante politxa burututa, eta gero Portugalete daukagu hor bebai, Portugaletek ez dau sekula lortu, Bizkaiko traineru txapelketia irabaztia, baina bigarren postuak daukoz lortuta 3 aldiz. Eta ARZ2 mailan, ieskuan Portugaletek 3. postua lortu eban 52 puntugaz. Eta gero... Portugaleten kasun, esan behar da, AZ-en egondako talde beba dela, hor egon zan eukin ban revoluzio Portugaletek urte batzutan, eta, hor goikaldeko lehen mailan egon zan taldea da. Hori da, beti gorako bidia eiban, hor ganera isen handizakin osatutako talde horrek Portugaletenak, gorengo mailara eltzia lortu eban, baina ziklo hori zarratu zanean, barriro daukaguz Portugaleteko langile horre direktiba eta laguntzaile guztiak betik gorako bide horri barriro ekin nahian, jente gaztia sartun eta horrekin lana etxen. Holanda, Carlos Velasco eta kuadrik horre lana handia egiten dabe horre Portugaleten geldiro, ostabe, geldiro, bai maia txikiz eta bai traineruaz, Portugalete gorantze eruteko norabidean. Hortze doiez, Portugaletekoa, Gerardo Ranero, entrenadore Castrotarra lan ona egiten baitze, azkanengo urtitan Portugaleten, gogoratu behar dugu, Deuston egon zala harina hau Gerardo, hanbelan bikaina egine bala, eta hori Portugaleteko ontzizegaz pasan urtean eta urtengoan hortze dabil lanean Castroko entrenatzailea. Eta da honeko aipatu dugun modura, hor 3. ziaboga horretara hurbiltzen daukaguz, hor 3. luze gogorra hau burututea, bukaera alderatze ailaten daukaguz txanda honetako 3 traineruak 16 minitzu eta 25 segundu burutu dabe zantxe momentu honetan euren txandia hasidanetik eta era argizan emoten da hau, hemen bigarren ziagogan ikusi dugun lez, Portugaletek jarraitzen dabela estropada buru, bigarren postuan Busturialdea daukagu, eta 3. postuan Lutxana, beraz emoten daude txanda honetako
postuak finkatu dira zela horre bigarren luze horretan, eta momentuz ez daukela aldaketarik. Ikusiko dugu, hirugarren ziaboga hori burututa gero hueltako luze horretania popadian zelan konpontzen dira zen, eta postu aldaketa horrek gauzatu aldira zen edo ez. Ez dugu emoten Portugalete aurretik nabarmen doielako, ja heltzen ziabogara 9 segundoko aldea izan da Jarri Eruketa Makesen artekoa, bigarren ziaboga horretan, eta zeo zerratzerago, errespeto guztiz egazeran ez, hastu barik Lutzana, hortze doiez ja, ikusten dugu maniobra egiten ja Portugaleteko ontzize, hortze ja sartzen ikusten dugu, ja Portugaleteren zat. 17-35 inguru Portugaleten denporia. Elantzo heltzen ontze, ondino ez da zin maniobraten jonpe, hortze ikusten dugu ja trabeska ja ontzize, hortze doiez, eta esan genke, ja, ontze esan genke lantzo bentzako. 17-54. Monda beberaz ziabogi lehenengo bi ontzizek, Portugaletek eta lantzobek, falta jako ondino erandioko taldeari, Lutzanari, falta jako ondino, hirugarren eta azkenengo ziabogara heltzeko ondino tartetzuet falta datzo, bizan bitzartin enfila eta ja, azkenengo luzean, Portugalete eta lantzobe, Portugalete aurretik bi hiru trainero esan geinke, hor ez teko denpora ofiziala, bai nabarmen aurretik dagoela Portugaleten hor bigarren luzea klabea izan dela esan geinke, hor popadak hartzerako orduan Portugalete nabarmen hobetotxu hau moldatu dela, ez dugu esango nabarmen, ez dugu ikusten eta horren besterako, baina hobetotxu hau moldatu dela esan geinke Portugalete, eta hor bentajatzu hartutxola elantzobiri 10 segundu arte hemen, eta hemen be mantentzen dira bentajak. Bai, hone irudizetan ikusten gauzena da, Portugalete hor erritmo oso bizitzen datorrela, ganera hor olatuen aldeko momentu horretan, horrek sarrian arraunian barrune hibridan jentik dakitzen horrek txampa txikitsu batzuk etxen modura dator, olatu hurbiltzen jaken bakotxian, eta hor ritmo bizi horregaz emoten dau gaurkuan, eta hon olatu mota honetarako, Portugalete azartaten dagola popadako luze honetan, hone lantxo sekulako olatu atrapa dau, hor traineruen erdi-erdizan ipinizako olatua, eta hor traineruen erdi horretan erundaut olatua hainbat paladatan, eta badao, popadako lana dao hemen bigarren eta laugarren luzietan. Eta Lutzana be, ziaboga emonda ja, uste dute emonde buela ja. Lutzanako ontzizek ziaboga, ikusko dugu ontze denporak be emonda datoz eta erandioztarrak ziaboga emonda. Eta hortze datoz, azkanen gultzean ja, hiru ontzizek Portugaleten nabarmen aurretik ritmo bizitzuen ikusten dugu, esan dozu modura, bigarren luzin be azpimarratu dugu, hor Portugaletek elantzobe baino ritmo bizitzu haue, eta hobeto moldatu dela hor popadak hartzerak ordan, hobeto lagundu dutzola olaturi Portugaletek eta hor bentajatzu hortze ataratzola, ia amentze denporak, epaik karrite, eskerrik asko epairi, eta esan dugu modura, elantzobek 17-55, elantzobe 17-55, Portugaletek 17-26, Portugalete 17-36, eta Lutzanak 19-28, Lutzana 19-28, beraz, beratzitik igo dugu, zemat, kasi 19 segundo, 10 segundo ataratzoz, Bai, aldia handitzen daroia Portugaletek, eta hor ikusten dugu, zontxe pantailan ipini gaitxu ez denpora ofizialak, eta hor lehenko kaletik elantxobek 17-55, elantxobe 17-55, bigarren kaletik Portugaletek 17-16, 17-36, eta hirugarren kaletik Lutzanak 19-8, 19-28, baina dagoeneko hemen begibiztan badaukaguz traineruak euren lanak amaitzeko bidian datoz, eta argizan Portugalete jatorku estropada buru, bigarren postuan elantxobe eta hirugarren postuan Lutzana, poraz postuak finkatuta lehenengo txanda honetarako, eta lehen emakume eskuetan aipatu dugun modura, gizon eskuetan bardina, beraz
urrengo txandetakuak txanda honen garailiak etxen daben denpora hori, hobetu birko dabe txapelketia irabazi nahi badabe, eta beraz txanda honen garailia izango dan Portugaleten denporia kontutan euki birko dabe, urrengo txandan erremutan nengo daben Arkote, Deustu, Kaiku eta Itsasoko amak euren postua hobetu edo ikurreina etxera eruan nahi badabe. Bueno, bentsa datoz Portugaleteko mutilak askaneko paladatan sartuteia jarrilera ontzize, mutil gaztea horre kadetea zerean, lanean popan, eta, bueno, lan kuriosoa egiten, hortze datoz Portugaletekoak, ritmo bizian, elantzobe baino, oino emoten dugu elantzobek ritmoa altza dugu lapurtzu bet, bigarren luzean moteltzua bekarri dabe, oen Portugaleteko mutilak ja elmugaratzen, askanengo metroetan sartuta ja Portugalete, azkenengo paladak, lutzana urruntzu ikusten dugu ondino, nabarmenak denporak ero postuak esteko aldaketarik, hortze Portugaletenen azken paladak, hortze Portugalete, ja portu. Hogeta bi, berrota sortzi inguruko denporia. Eta mentze datoz elantzobetarrak be, azkanengo paladatan sartuta, azkanengo 10 palada hartarrintzat, hortze Jon Perezek zuzendutako zera, mutilak, hortze datoz azkanengo paladatan elantzobetarrak, eurentzako ze denpora izango dan ontzi ikusko dugu, 11 bera. Ja, eurentzako be, honentzako 23, 22, 23, 23 denpora inguru hori. Horrek erakusten da hau, Patxi, badauzela zaitasunak hor kanpuan, 23 minitzutik gorako estropadia, estropada luzia da. Eta hone eukidogu txibatazo txikitsu bat, Carlos Velasco etorrizaku, hemen Portugaleteko patroia, eta bai ondo konpondu dala be, Daniel Duque, esan desan gaoz, eta ez da kadetia ez, ondioko merito gehiagoko, infantila da, beraz, gaurkuan sekulako erakustaldizia emon dau, Daniel Duque, infantil mailako patroia, Portugaletek gaurkuan erundabena, hor txopan patroi lanetan, eta, erakustaldi mandua, beraz, etorkizuna eukialdaben patroia emoten dau, Daniel Duque nixen hori, apunten biko dugu, aurrerantzian be, ia jarraipena etxeko. Egoten zan bertsolari bogazerri, esaten bana bertsolarize jaio etzen dala ez dala egiten, Dike patroiek azbe hori zera badekote, patroie zaizo etzen da, ikisten da, baina patroie zaizotetik izen bidea patroie, eta, bueno, infantile izen da, mutiko hau, emoten dugu, zaizo da lorretarako, Bai, gero ikasi gauzasko itxen dira, baina hori zena, hori daukon zeo zer berez izabir da bena patroiak, hori ez da ikasten, hori ero ekarri itxen da, ero ez da ikasteko aukerarik egoten. Baina, emoten dau Daniel Duque, Portugaleteko patroiak, badaukola zozer berezia, infantil mailako patroia izan da, gaur emonda bene erakustaldizia emoteko. Eta hemen datoz erandioko mutilak, askaneko paladatan sartuta, eta, bueno, hortze, pelikan honek bea, kae bian egongo dira, meritu handiza dauka, ostabe uretan egotie, pasan urtean egon zin, aurten behementze dago, erandioko taldea, eta amaitu da beuren lanak be, eta une batetik bestera, denbora ofizial horrek jasoko doguz argi dagoena da, Portugalete izan dela nagusi, eta eurentzako izan dela denporarik onena, gaurko estropada honetan, Bizkaiko txapelketetan, lehenengo txandan mutiletan gogoratu ingo dugu, veteranoetan mundakak lortu dauela bandera, neskatan Kaiku izan dela Bizkaiko txapelduna, mutiletan lehenengo txanda jokatu dela, eta oraingoz behintzat balizo deuen denporie Portugaleten denpori dela. Hori da, referentzi modura hon Portugaleten denpora hori eukibirko da, urrengo txanda bizitan datozen ontzizak txapelketa hau etxera eruan nahi badabe, Portugaleten denpora hau hobetu birko dabe, eta da honeko epaileak ekarri dozkuez denpora ofizialak esku artera, eta hor lehenengo kaletik Lantxobe Busturialdeak entzaben denporia, 23 minitzu, 14 segundu eta 14 euneneko denporia izan da, beraz, aipatu dugun modura, 23 minitzutik gorako estropadia. Bigarren kaletik Portugaleteko
ontzia txandako garailia izan dana, eta denpora hori, referentzi modura erabili birko daben denpora hori izan da, 22 minitxu, 59 segundu, eta 32 eunenekua, eta hirugarren kaletik Lutxana, eta hirugarren postuan txanda honetan, 25 minitxu, 9 segundu eta 18 euneneko denporiagaz. Beraz, horrek izan dira azkan denporak, Elantxobe Busturialdeak 23, 14, 23, 14, 14, Portugaletek 22, 49, 32, 22, 49, 32, eta Lutxanak hirugarren kaletik eta hirugarren postuan 25, 0, 9, 18, 25, 09, 18. Bueno, badaukagu bigarren txandi preparata, hortze daukagu plentziko arkoteko lehenengo kalean Bilboko Deustu arrauntaldea, bigarren kalean hirugarren kaletik Kaiku doiela esan genke, eta kaiku doie, eta Itsasoko Ama laugarren kaletik. Hemen, kategorizeri begiratu ezkero, Santurtzi esango genke favorito nagusi dela, ez ohorezko ero goreneko mailan dagoen taldea pasan urtean Igoebalako Alexander Estebanen eskutik lan handize eginda, gero Kaiku eta Deusto kokatzen dugu horre kae baten gora begira egon lekezan talde modura, Arkotek aurten realitatea ez dela pasan urteko esan genke, arazo handizeka Zasiera Astelarrak lan handize egin dago azkenean lan erotaldea eukitzeko, eta azkenean uretan deuz, hortze arazo handizekaz, baina uretan deuz, zela moldatzen da Arkote, pasan urtean playoffa jokatu da Arkote. Hori da honeko hasijaku txanda hau, gizonezko mailako bigarren txanda hau, eta Patxik ondo aipatu den modura, lehenengo kaletik Arkote daukagu, eta Arkotek igezko aldian realidade oso ezberdina dauko aurtenguan, eta aurten itxasuan egotia nahiko merito dauko Arkoteko mutilentzako, eta gaurkuan Arkote arrauntaldian patroi lanetan ipini daben patroia Ander Bilbao da, eta bigarren kaletik barritz Deustuko ontzila daukagu. Deustuko ontzilak gaurkuan patroi lanetan Aitor Alzibar bere entrenatzaileak Iker Jimeno, hau veteranua eta ezaguna hainbat taldetan ibilitxakua. Gero hirugarren kaletik Mikel Arostegi euren entrenatzaileak gaurkuan patroi lanetan Jon Arrokero ipini dau Kaikutarren popa horretan, eta laugarren kaletik eta txandanetako kanporengo kaletik Itsasoko Ama daukagu, eta hor Alexander Esteban euren entrenatzaileak gaur Markel Lujua ipini daue patroi lanetan. Eta hor, kamarak erakusten dozkuenaren arabera, perspektiba aldatu leike, baina emoten deu, hor Santurtzi eta Deusto doiezela aurretik, euren leia horretan bardinean esan genke Kaiku mantentzen dala, eta Arkote, apurbet, eroseo zer atzera utzi hau gelditu den hasi dala, baina ondino estropadia hasi, baino ez da egin, eta ikusko dugu, perspektiba puntu edo ikuspuntu desberdinetatik ikusite, emoten deu, sentsazio desberdinak emoten deu zerena, distantzizena, eta nordoien lehenengo eta nordoien bigarren. Bai, printzipioz behintzat, dronak emoten dozkun irudi honetatik emoten dau, hor, Deustuk sartu da bela igual bere brankia zozer aurretik, baina ez da emoten alde handirik daunik Santurtziko ontzilagaz, hor Deustuko ontzila bertoko legitxoko Aitor Alzibar entrenatzaile lanetan daun Deustuko ontzilak momentuz behintzat, hor emoten daue estropada buru hori hartun da bela, eta hor saltotan ikusten dugu hor brankatik bitza da bela ikusten dugu
daukaguz ontzizak, eta hor kanponeko kaletik jutia gaur be, ez da izango lan erreza, Patxi. Bai, gaur hor salto txuk ikusten dugu, baina ondo moldatzen duguela emoten dozten nire Santurtzik, hor bertotik ikusi ezkero, hor Santurtzik geldiro badabe burua hartzen dagoela, logika mantentzen ero beteten dela esan geinke, hor da mailarik handizeneko taldea dalako Santurtzi, aurten hundizekaz egin beharko duelako Pelikan, eta beste alde batetik hor Kaiku eta Deustobe ikusten dugu, bizek hortze, lehian ikusten dugu, bai Sestaukoak, bai Bilbokoak be, bueno, esan duzu, Aitor Altzibar ja historiz daukan mutia da entrenatzen modu da, elantzoben hasi zan, egon zan 4-5 urte, gero Bermion beberan kukotzuk egin bane, eta, bueno, lehenengo taldeko entrenatzaile modura be egon zala zati batean okerrezpana, hor, ez dakit Joseba Fernandez garaian, eta bandera behire bazi, uste dut El Corte Inglesekoa izen zala urte horretan, Bermioaz, eta gero Kaikun begon da, neskakaz, prestatzaile, eta gero azkenean Deuston dugu, eta Deuston be lan txukun egiten. Bai, eta ganera emoten dago aurten Deuston proiektu politxa daukela, eta Goranzko hor ARC maila horretan Goranzko begire egoteko esperantzetan dabiltza zela, eta ikusi birko da, esan dugun modura, txapelketak hemen denbora aldia zira honetan daukaguz, eta referentziak hartzeko honek estropadak oso gustoko eukitxin dabez entrenatzaileak, eta gaur hemen bakotxak bere konklusioik atarako ditu, gero batzuk hau sartun dut, bestizto sartun, batzuk kartak eskutaten, beste batzuk kartadanak emaien ganin ipinitza, orduen probak etzen gaur horretarako da, askotan banderarako hemen favorito nagusi bi deus, beste guztize, bai, alegin egin, moralmente be, papel hona egitea garrantzitsu de, baina, favoritorako zer susteko nabarmen handiegirik ez badau besteak probak egin, ikusi batelik eta kompetituena zein izen lehiken, probak estropada esan duguna ez, txapelketa badeuz, bai estropada askorik ez deuz, proba horrek egiteko liga azteko. Badoia, Santurtzi, horre lehenko ziago horretara, estropada buru, baina eurentzako 5-11 inguru horretan, eta Deustu bigarren postuan, 5-17 inguru, eta Kaiku 5-53, eta Arkote lehenengo kale horretatik, laugarren postu horretan, baina emoten dau, azkan horre tramuan Patxi berbetan eukidun bitxartien, Santurtziko traineroi behire honaiz, da horrek kanpoko aldian oso ondo navegaten izen dau traineruak, emoten izen dau saltotxu, baina traineru oso gogortuta erundabe, eta horre emoten dau, azkanengo alde horretan horre itxaso zabalian, Santurtziarrak, zeuk ezauzu modura, mailarik gorenguan egongo dan traineruak, diferentziak markada bezala, eta ziago gara, lehengo postuan aia da, itxasoko ama. Eta Santurtziko patroie, okerrez neu, ez dut ikusi alineazio kondo, baina Asier izango da. Markel gaurkuan Markel lujua ipini daua. Patroi hona hori be, Ebantzeteko guze denporak, lehenengo maniobrakuk, Arkotek egindako denpora 6-0-0, 6-0-0 Arkote, Deustok 5-37, 5-37 Deusto, Kaikuk 5-43, 5-43 Kaiku, 5-43 bai, ondo esan dut Kaikuk, eta Itsasoko amak 5-11, 5-31 Itsasoko ama. Beraz, horrek lehenengo ziagako denporak, eta horre Deustu esaten izan dugu, dronen inguruen horre mote bala, igual estropada buru doiala, baina ziago gara heldu orduko, Santurtzik bere nagusitxasuna hartu dau, eta 6 segunduko aldiak entzen dutzoz horre lehenengo ziago horretan, Santurtzik Deusturi, eta esan duna, bigarren luze honetan, popadako bigarren luze honetan, ikusin birko dugu, traineruak zelan konpontzen dira zen. Eta hor Deustoko popan be, ezagune, patroie, Iker Jimeno Castroko mutila,
hainbat eta hainbat talditan ibilnakue, etxo, zera, hau... Uste, hau patroia bekastrotarra dela, mutile hau santurtzikoa. Markel lujua, baina traineru ondo dakar, santurtziko trainerua oso ondo navegaten on deustupe hemen, bigarren kale horretatik sekula kolatu hartun da, beraz, on barriro santurtzik, bitu zela kolatun datorren santurtzik, momentu honetan, horre, traineruen erdipare horretan atrapaotz olatuak, eta horre ekarri dau Markelek trainerua airian ekarri dau lau bospalatan. Zutunik horre, traineruk eukitzen dugu horre eskiera antzeko batzuk eta hor zutunik datorre Markel, Baina, ojo, deustu ondo konpontzen dator eta hor estropada bururako burrukan datoz, bai deustu, bai santurtzi, eta hor ja ikusten dugu, bai datozela apur bate atzeratuago, Kaiku eta Arkote, baina estropada bururako deustu konbarriro beste olatutxu bat atrapata, santurtzi estutu nahi dau, santurtzi estutu nahi dau deustuk eta ikusiko dugu, baina hemen momentuz behintzat estropada bururako burruka horretan, itxasoko ama, gogoratu, itxasoko amak igez lortu ebala, gorengo mailara igotia, igez ARC-en nagusitxasun oso irabazi ban, eta gero playoffian lortu eban Euskolabel liga horretara iotia eta aurtenguan, Euskolabel liga horretan burrukan eukiko duzela. Popadi deustona oin. Ontze datoz deustu arrape bai popadan, ontze galdu dabe. Ondo moldatzen, deusto bigarren kaletik, oso ondo. Bai. Egiz esan, estropada ona etxen deustuko ontzila, esan dugu hor kanpoko aldetik hone santurtzi, bitu zelako latuan santurtzi, hemen aipatu gaoz, baina hemen popako lanian sekulako estropadak ikusteko aukeri eukiko dugu, dagoneko hone santurtzi barriro beste olatu bat hartun da, zelan sartun da bene brankia hor barruratze traineruak eta zelan navegaten da bene hor olatuen ganian, eta aipatu dugu modura, hone, ia, trainerua parateko kapaz dira zen hor bigarren ziago horretan, olatuen gani sartuzkero asko komplikaten da eta bigarren ziagoga hori. Ontze trabestuten santurtzi, hor doien maniobra egiten Markel, ontze proako mutiepe bai sartu du berremue, ondo, arazo barik, zabaldu indatzo apurtzuet, horre trainerue, baina, bueno, ondo, arazo barik. Bitu deustu, Popadan dator deusto. Justo, soltein dago, horre suertiuki dago, horre soltein jau justo. Justo popadan etorri dit, Eta meseden jotzo maniobria einalitxateko deustuko ontzilari, baina horre aipaten duguna, horre olatuen ganin zato zenian trainerua horre gira eta paratia, ez da erreza itxaten, eta sekulako komerizak ikusten dugu sarritxan. Eta hoin Kaiku beziabogi emoten, ondo arazo barik Kaiku, palaurizek ikuste datzez Kaikuri, ez da ipan nongo palak izen legezan, horizokuk igual, entrenatzaile horizoku izenek izen lege? Bai, Mikel bertan ibiltzaku da, hainbat urtetan, arraunlari modura bebai, entrenatzaile modura bebai, eta igual horre itxinozen honek erremukero, horrekero, hau nahi do proba ero, besti nahi do proba ero, baina hor bai, pala horizakin Kaikuko arraune taldia, eta Arkote ziagogan, bigarren ziagoganetan, ja honek burutu dabe, eta da honeko, hirugarren luze horretan sartun da daukaguz ontzizak, eta patxi, hemen sensazioa daukat, aixiak goratzeko joera horretan segitzen da bela. Bai, segitzen da bai, hori emoten du behintzat, gero eta gehitzu ez askori, baina geldiro badoiela aizi zenezkatan ikusi dugu apurbeta altzaten duela, baina oin gero eta gehitzu doiela emoten du bai. Baina ez asko, eta konstante golan gorantzin. Ikusi birko dugu, gero bukaerako emaitzetan be horrek zer ikusila daukon edo ez, baina momentuz behintzat, ontzizak daukaguz hirugarren luze horretan. Eta denporak, hementxe daukaguz bigarren ziabogoko denporak. Arkotek 11-11, Deustok 10-41, Kaikuk 11-0-3 eta Itsasoko amak 10-27. Osta bezango du erderaz, Arkote 11-31, Deusto 10-41, Kaiku 11-03, Itsasoko ama 10-27. Eta besteari begire bebageuz.
Elantzobek egin dago esate bateko 11 emeretzi, 11 emeretzi, hau da, arkote baino hobeto. Portugaletek 11-0 bederatzi, eta arkote baino hobeto egin duela esan geinke, eta kaikun Urbil, 6 segundu, baina 6 segundotan. urbil, azkanin Portugaletek gentzaben estropadia, ojo, hor kaikutik 6 segundutara egotia hor bigarren ziago honetan, denpora ona da, nik uste dut Portugaleten analizirako behintzat. Ez da bat ainarki kaikuri hainbeste graziko dutzon Portugaletetik 6 segundutara egotia. Bai, ezen leike, zuke komentadozun nahi horitz, aizin eragine, aizik gero eta gehitzu hau eta iarten da, iarten da, eta hori izen leike handikat bat, bigarren txandarako, eta, bueno, nik esatetzati horrezko toruntzako, ez? Horrezko txandako jentintzako. Bai, hori da, ez? Gero horre zeuk izozuna, ez? Garaipenerako bi ontzi oso gogor dagoz Bizkaia mailan, Zierbena eta Bermio eta Zierbena danok favorito argitzat emoten duz, eta horrentzako kondizio aldaketa oso estremu izan birko litzateke horrek ontzizak, horre, igual normali baino diferentzik itxiaugaz iraziko dabe, baina horreni aurri hartzeko aldaketa oso estremu izan birko litzateke. Neptuno etorriko damen gauzek itxosu moi dut, emoten dugu itxat, Baina, bueno, da honeko ja 14 minitxu pasau daroiez ontzizak eta itxasoko amak bere diferentzia handitzen jarraitzen dau, bere nagusitxasuna handitzen emoten dau daroiala, eta aipatu, hainbat datu daukagu zamen, eta itxasoko amak adibidez, txanda honen buruan daroian ontzizak, 11 Bizkaiko txapelketa daukoz. Beti sotera historikua izan da, eta hori irakusten dago. 11 txapelketa daukoz. Gero, kaiku daukagu hemen. Kaiku, hirugarren kaletik zer esango bai, ez da, beste historiko bat. Eta honek barritz 14 Bizkaiko txapelketa daukoz. Osea da, azkan urtietan gero Bermiok lortu ezen garaipen piluagaz, kendu dotzo koro hori, garaipenik egin daukon taldia isatia, kendu dotzo kaikuri, baina ezke 14 garaipen daukoz kaiku historikamente. Epoka baten babizek ez, sotera eta kaiku eta sotera, nagusi izaten zine Bizkaizen eta, bueno, Kantabriko osun, eta, bueno, Herrioi ibaiaren ertzak eta, bueno, gomutaten da txikitzen eta ez duten ezen estropadak eta ikusten eta, jentez beteta eta izaten zine, bueno, historiko bi izendiz, eta, bueno, oinu moldatzen, denbora barrizetara. Eta txikitzen juten ginen patxi ikusten estropadak, sarreri kobretxe euskal manera. Gaur ez. Impensable izango litzateka hori, baina lehenao, Herrioi errekien inguruko kalik sarratu horre baiakaz eta kobretxe. Eta kobra etxezan, kobra umetan juten ginean. Horrek erakusten dago, patxi daukona gina. Baina, bueno, da honeko hirugarren ziaboga horretara hurbiltzen daukaguz, itxasoko ama eta deustu horre lehengo eta bigarren postu horretan finkatuta, gero daukau kaiku hirugarren postuan eta arkotea horre laugarren postu horretan. Baina, ja, 16 minitzutik gorako denporia gazdoiaz eta ja esan duguna, Santurtzi gorengo mailan egongo dan traineru bata eta hirugarren ziaboga horretara 16 minitzu terditzi gorako denpora batega saiatiak nahi dau esan, estropada eremua ez dagola, errez lan etxeko gaur arraunlari jentzako. Ez dugu errez gaurkoan batez be kanporantzerako norabidin, kanporantze bai lehengo luzin, bai hirugarren luzin ganera ja arraunlari bueno, nekea eta esan duguna, hirugarren luzie oso luzi izeten dela, eta horre asko nabarmentzen da, behar denin nintxarrata. Gero azkanin bazatoz, alan ero etorko zara, olatu alde dekozu, aizibe, emoten dugu alde duela, etorko zara, baina hirugarren luzie gogorra da arrola izentzat. Bai, eta aipatzen gauzena, ja emon dau Santurtzik ziabogia deustupe ontxe emon dau, eta nik holan begiz hartu duten denporia 16 jen jau Santurtzik hirugarren ziaboga horretan, eta deustuk barrika 16 berrota mairu edo, ja 17 minitxura jundiraz horre hirugarren ziaboga horretan. Beraz, horrek erakusten da horre kanpuan da onlanak, zeutin osuna, onlagorren luze horretan, emoten dago sensazio aldazberan zatuzela, honet jiruan sartun da gauzela, aldazberan zatuzela emoten dau, baina 17 minitxu emon
demone onda gero, hau azkanengo luzibe, gogorrengo jaka, arraunlarizari. Gogorra, bai, baina ez dutu bidabe, oine, Santurtzike, ba, bueno, eukingo dugu, beste txandako, bueno, horrezko txandako gentin pentsamentu eukingo dugu, zema eta alde gehiago batara deustori, urbilduko txo gehiago goiko talditara, erreferentzio ona izen leike Santurtzintzako bebai, liga hasteko, ja, denborak itxi falta da, ikusti norberan burue, ba, ze urbil edo ze urrun dagoen, hor zematera dagoen bestikaz konparata, eta, bueno, deustontzako, ba, kae baten, ba, bueno, a priori, kaiku favoritoen artean kokatzen dugu, eta abantai hau atatik kaikuri gaurko estropadan, ba, importanti zen leik bilbotarrentzat gaurko estropadia. Arkotepe, emon gaitxu ja, dauneko bere ibilbideko 3. eta eskantzia bogia eta 18 minitxutik gorako denporia burutu dabe plentziko mutilak, eta bai, zeuk esan dozuna ez da, azkanin hon Santurtzi, hemen, estropada buru, azkanengo luzian, estropadaremu guztia berak nahi dabena, Markelek bera nahi dabena etxeko aukeria dauko, eta urrengo txandan, horre Euskola Bele liga horretan, esan duguna, Zierben eta Bermio, emoten dau, goitxik egongo dira zela, baina lekitxarra eta ondarru burruka horretan ibiltzeko esperantzia eukiko da itxasoko amak, eta nik uste dut eurentzako gaur estropada hon batein eta horre lekitxarra edo ondarrun parian ibiliko balitzateke Santurtzi, emaitza oso nahi izango litzatekela eurentzako. Ni betza bai, amendeko guzia, 3. ziaboako eta azken ziaboako denporak, Arkotek 18, 15, 18, 15 Arkote, Deustok 16, berrogeta, 15, 16, 55 Deusto, Kaikuk 17, hogeta 12, 17, 32 Kaiku, eta itxasoko amak 16, hogeta 16, 16, 36 para itxasoko ama, eta behireneu Portugaleten denporiri, ze Portugaletekin deu, 17, hogeta 16. Kaiku dabil denporatan, Portugalete. Bai, esan dugu, bigarren ziabogan 6 segundu izan dira, 3. ziabogan 4. Osea, eta aipatu duguna, osea, Portugaletentzako izango litzateke sekulako estropadia burutzia horre Kaikune burruko horretan eotia. Zeuk esan duzuna, Kaiku kae bate liga horretan gorantz begira da on proiektu bat da, eta Portugalete kae 2 mailan dagoen traineru bat da, beraz, eurentzako nik uste dut gaur oso emaitza ona izango litzatekela. Naiz da, aipatu dugun modura, nik uste dut aixien variable horrek be, badaukola zer ikusi ja denpora horretan, baina ketekiten lo bailau, esaten da modura ez da. Bai, eta moralmente beste erabatera azten dozuz gauzak, eta ligak, eta, bueno, mutientzako entrenateko be, beste erabatera ikusten di gauzak, bueno, hemen beti esaten dugu, Arraunin buruke bihar raundiz etzen deu, eta beste erabatera entrenateko moduan astin zier, eta, bueno, beste perspektiba bategaz etzen dozuz gauzak, ez? Eta Deustoaz, bardin, Kaiku hori begiratuta, Deustope, me imagino, Bitu detalia, lagunduten, patroiari lagunduten, horre hainkakua eta kontrankakua, horre bizak, patroiari laguntzen, beraz, badao lana horre, patroientzako, Santurtzi dator laugarren kaletik lehenengo kalera, diagonalean egin dago azkanengo luzia, amentzi dator Santurtziko. Berak olatuko eskatzotzona, berari olatuari itxekarten, eta bitu, estropadaremo gurutzatu. En cambio, Deusto mantentzen da, Deusto ze kaletizunde, bigarren kaletizunde, mantentzen da bigarren kalean Deusto, nik uste dut. Hortze Santurtzi, atento denporari, eurentzako, 21 inguru, esan duguna, estropada luzia, 21 minitxu terditxik gorako estropadia, txanda honen garailintzako estropada oso exigentia gaurre aurralariak aurretik daukena. Badator Deusto, eta Santurtzi diagonali nahin bega dugu azkanengo luzie, Deustok mantentzen da beran kaletik, bigarren kaletik sartuko da Deusto, azkanengo paladak Iker Jimenoren taldeantza palibe altza, etzen dugu Castroko patroiak, Deusto. Eurestako minitxu erdira, 21-23, 22-0 inguruko denpora horretan ibiliko da Deustu,
Eta Hementxe dator Kaiku. Mikel Arostegirik prestatzen daben trainerua, aurten lehenengo urtia Kaikuterren entrenatzaile modura Mikelentzako, eta zeuke esan duzuna hona argitar garbi ikusten da, pala hori jakin Kaikuko ontzila, hor laburtzu ikusten dut aipatu duguna horre ongo zan, zozer, itxinazun erremu prestatzeko urtia edo hau edo bestia edo. Beran, González, iguale, hortze ba Kaiku, eta Kaiku. Eurentzako Kaiku hirugarren postu honetan, eta aipatu duguna estropadan ziar. Kontutan eukibirko dugu, Portugaleten denporia eta Kaikun denporia, porque horre egon dira, horre bili dira, 6 segundu, bigarren ziagogan, 4 segundu izan dira hirugarren ziagogan, ia hone bukaerako denpora ofizialak emoten gaitxuenian epailiak, horre kontutan eukibirko dugu Portugalete eta Kaikun arteko burruka hori be. Eta hemen dator Arkote, azkaneko paladatan, aurtengo denporaldize Arkoten entzat, sufridu izango dela uste dut kae batean. Bai, esan duguna azkanean eurentzako garaipen bata uretan eoti be, bai, horre zurrumurruak eta albiztiak egon zirian, igual aurten Arkote liorrin gelditzuko zantrainerutako bat izango zala, eta eurentzako garaipena bada uretan eoti abe, baina urte gogorra aurretik. Ja, eurentzako be. Eta beraz amaitxuzaku hau gizonezkuen bigarren txanda hau eta on, oilarren txandia, horrezko txandia, baino ez jaku falta. Hortze deuzia preparaten ikusten dugu, baina honen txandiri laburpen bat egiterak orduan, Santurtzi nagusitu dela, nagusitasuna espero gendune, itxauten gendune ez, bera da TKeko trainerua, pasan urtean igo eban taldea, ganera modu honean, ondo izone bala esan genke. Ondo prepada deu aurtengo denboraldizea Alexander Estebanek, eta, ia zer pasaten dan zerean, liga nagusi zen, baina gaurkoan nagusitu da, lehenengo ziagoatik bentajak eperantzak izendiz, gerota gehiago, patroi begoz, ondo moldatzen ikusi dugu popadaetan, eta, Santurtzik bete duela pronostikuk izan genke. Gero, kae bateko taldin artean, nik uste naban urbila gongo zile, ez dakite nokire basi, baina urbila gongo zile, baina deustok, golpe emon deuela esan genke, Kaiku azbeintzat begiratu ezkero, zenit bintzat Kaiku imintzen aban favoritoen artean, ero gora begira, estropadatan atiz diferenti, baina gaurkoan bintzat moralmente deustok garaipentsu bate lortu duela Kaiku az, esan genke. Kaiku, ikusiko dugu, ametik aurrera zelan planteaten da bene gauzak, Kaikuk eta temporari azteko ondino falta da, eta gero, Arkote esan duguna. Arkotena itxaroten ero itxauten gendunera, ez? Tanda honetan, tanda gatzadan itxako Arkoten entzat. Hementxe daukaguz denporak. Arkotek egindako denpora, 23, 29, 85. 23, 39, 85 Arkote. Deusto, 22, 0, 40, 22, 04, 58 Arkotek, Deustok egindako denpora. Kaiku, 22, 45, 22, 45, 88 Kaiku. Eta itxasoko amak, 21, 23, 27. 21, 33, 27 itxasoko ama. Eta prest dauzkaguz hortze lau ontzi nagusizek horrezko txanda Bizkaiko txapelketa honetan. Lehenengo kalean Zierbana, bigarren kalean Izuntza, hirugarren kalean Ondarru, laugarren kalean Bermio. Eta hemen aipatu duguna, ez da, Patxi, favorito argizeak bi, Bizkaiko txapelketa irabazteko, eta gero beste bizakor, Ondarru eta Izuntza eta Ondarru, euren arteko burruka horretan, eta aurreko txandako Santurtziaz be, referentziak hartzeko goguaz. Hori da, lehenengo kaletik eta laugarren kaletik, ez deus alkarren albune bize, baina hori ezer rarorik ez para pasaten esan genke, favorito nagusizek euretizela, Zierbana eta Bermeo eta Zierbana traineria eta bikusi guzelako lehia erakutsi dozkuen lehia ederra ganera Bizkaiko txapelketan ikusi zana, hor bat abeste aurretik azkenean Zierbana sartu zala uste dut, baina lehia polita eta Izuntza eta Ondarru bebardin, ez? Pasan astean, motriko nokerrez banago, lehenengotan aurretik Ondarru, gero legeitxok irabazi ban. Ikusten badugu,
emoten du bentsat estropada bi ikusiko dugu zela. Hortze urten da beia. Urten da beia. Bai, eta horrezko txanda hoia dauneko martxan daukagu, lehenko kaletik esan dugu modura, Zierbenako ontzila daukagu, Zierbenako ontzila, ganera, igezko garailia, Zierbenako ontzila, kuriosua da, ontzi honetako mailiegaz, eta azkan urtitan erakutsi da mailiegaz, eta 19 urte onda Bizkaiko txapelketa ezin irabazitza, igez apurtuan esan daigu, malebizizero ratza txar hori, eta ikusiko dugu, gaurkuan esan du modura Bermioaz batera, favorito nagusitako bat da, eta gaurkuan bere entrenatzaileak Aitor Lazkano ipini da upopan, gaur patroiak esan du modura, garrantzi handia dauke, eta Dani Perezek Aitor ipini da horre lanerako. Gero, bigarren kaletik Lekitxarra daukagu, Lekitxarran aurten, aipatzeko gauzarik nagusinetako bat da, Markel Akarregi daukagula entrenatzaile. 10 urtetan Osertzaldai ondarri bitxarra izan da Lekitxarren arduraduna, eta gaurkuan, aurtenguan Lekitxarrak Markel Akarregi arrauntaldian guztiz sartuta dago mutila, 29 urte arrauntaldian daun mutila, Markel Akarregi, postu guztia pasa bezena, gazte mailak, traineruan, gaztien entrenatzaile, igo daben arraunlari askon entrenatzailea gazte kategorietan izan dakua, eta, Lekitxarrak kanpuan entrenatzaile bat topa biharrian, etxeko mutil bat etxik aposta dabe, eta bitu, hori be, zorizionekua da. Bai, hor Markel Akarregik esan duzu modura esperientzia hundiz Lekitxon bizi guztiko mutile, hor etxeko tal mutile, eta bueno, sorterik onena Markelentzat, aurten epoka bat marka deuen ez, aldaiek epoka bat marka deue azkanengo kontzan egon zan, hor despedidu zan horregaz Osertza aldai, ezin hobeto, ni pentsate dut, maila haundizen itxi eban taldea, eta batzutan izaten da, hori maili emoti urrengoarentzat, atletikentzat erreza izango da, datorren entzat emoti, baina taldigo janisto zunean gatxada gero maila bardina emoti ostara. Hori zera hartu deu, reto hori hartu deu Markelek eta sorterik onena, eta beste 10 urtetan deuen horre goi mailan Lekitxarran egontzize mantentzen. Eta entrenatzailea entrenatzailea aldatu da Lekitxarrak, baina ez dan aldatzen Lekitxarren ontzizan da patroia. Patroi horre untzakin jozitza, hor daukau Iñaki Goikoetxea zaua, eta bihar horretan zaua gaur barriro lanian. Eta hirugarren kaletik ondarru Mikel Errasti horre dago ja finkatuta entrenatzaile modura, eta euron patroi lanetan Xanet azkanengo urtitan beti goretorrian patroiak, sekulako maili emondaben patroia, eta gaurkuan Xanet ipini dau lanerako Errastik, ondarru zarren. Esan egon, hasi argia azteko zan, ero ez, aurtengo denbaraldi zen, niko mutaten zelantzoen egon zela korrika egiten lasterketa baten handeko guzenin, esan ozten azteko argi, baina, hemen deu, eta, ondarruntzako hori oso hona da. Albiste oso hona, ondarruntzako Xaneten moduko patro batek azkanin erabaki jartzia, eta patroi lanetan egotia. Eta gero, laugarren kaletik beste favorito nagusia, ezta? Bermioko Bau Bizkaia, ONP, Jon Salzamendin agindutara, eta zer esango Bermiotarren patroiari buruz? Hasier dana izen da, ez? Taldik, kaikun behin nigo mutatenaz, kaikurik garaipena hundizek eta lortu bazan kaiku horretan horte partiz esan, Jose Luis Kortagaz, eta, hortze dago, Bermion berreskuratute, eta, dana emoten ez. Horre reflexio txiki bat, enbirko litzateke igual, ez da, Patxi, horre azkanian, gorengo mailetako traineru horretan olako patroiak eotiak ondinoko gaztiari bidiri zartzotze, ez dotze... Lehen nahi patu dugu, Joritz, Portugaleteko infantile, zelako aldea. Hori da,
baina bueno, eurak egin jako autua hori izan da, eta esan dugun modura, Siers Zurinaga veteranua hor patroi lanetan. Baina guazen zuzeneko irudizak analizaten Patxi, eta horre dronak emongo etxun irudi horretan esango neukonik, Bermio, Zierbena eta Izuntza oso parez doia zela estropada buruan, Eta Ezustin Ondarru, era bate, atzin gelditzute trainero biero, Bai, emoten da, gero perspektibi ikusiko balitzateke, baina behintzat lehengo irurak horre bate batera doiaz, eta segundu biren artian. Bermio izan leke lehengo? Bermio lehengo eta Zierbena eta Legitxo batera? Eta Izuntza bate batera, Bermio, 5:11 inguru horretako denporien jau. 11 Ondarru, Ondarru. 5:40 inguru Ondarruk, eta horre pare bat segundu atzetik Zierbena eta Izuntza eta Zierbena, baina Bermio estropada buru emoten da, eta bigarren posturako burruka gorrian Zierbena eta Izuntza apur bate. Ez dakit, apur bat, sorpresatxu izango neuko horre, Zierbena eta Izuntza hor pare horretan ibiltzia. Bai, sorpresa bada, sartzie burue hor lehenko luzi bada be, monstru honen tartin, ez da, ez albiste txarralek itzontzat, ze lehenko luzi, benetan maia hundiko, kategoriko egin da be. Eta kontuz bueltako luzin, ojo, kontuz bueltako luzian. Beti esateo Lekitxok. Zaua, ojo, eta momentuz behintzat, emoten dau, Izuntzak Zierbenari aurri hartu dutzola. Bermion parera hurbiltzen, baina onioko luze asko faltaxaku, baina emoten dau, ojo, Izuntzak estropada burua hartzeko aukerak bigarren luze honetan. Denbora ofizialak, lehenengo Ziabogan, Zierbenak 5:12, 5:32 Zierbenak, Izuntzak 5:12, Zierbenak eta Izuntzak denbora bardina, 5:32 Zierbena, Izuntza, mismo tiempo, Ondarruk 5:19, 5:39 Ondarru, eta Bermiok 5:10, 5:30 Bermeo. Bestik baino, denbora hobik direla esan behar da, baina kontuz, ze itxasoko ama, 5:11 denbora gazdekogu, tarte horretan sartute, Esaten egon gara, aixiak igual gaur zerrikusi eukiko da bela, baina, ojo, ojo, ze esan duena, aurreko txandako garailia, itxasoko ama, momentu bigarren egongo za. Txanda honetako burrukan egongo litzateke, ikurriñareko burrukan egongo litzateke. Eta ikusten gauzena, bigarren luze honetan, Zierbena eta Izuntza eta Zierbenak estropada buru hartu da belat, esango neukonik, Bermio gelditzu dala purtsu bat, traineru bat atzetik, eta Ondarru, laugarren postu horretan, etorriko litzatekela, zeo zer gehiago galduta, igual, irulau traineru galduta, baina estropada... Zierbena eta Izuntza esango nekinik, Estropada buruko burruka horretan, Izuntza eta Zierbena eta Izuntza, horre esan duguna, ez da. Batek atrapago nolatu da, neu aurretik. Zeuk atrapa, zeu aurretik. Horre burruka gogorra, ganera, bata bestin onduan doiaz, horre sarritxane, bakiu zer izaten dan, alboko patroien zerija bentzunetxen dira, eta zelan ez dutzen dan. Eta ere galtzen duena nik hartzeko aukeri be hortze daukat, eta begibiztan dekot dana, pasaten dana beste ontzizen be aurrin dekot da, así que... Bai, hortze datoz, Zierbana eta Zierban emoten dozten niri behintzat, holan ikusitzen lehenko, baina Lekitxo be hortze, albo albundeko, eta zeo zer atzeratu dana, emoten dugu popadatan ez dala. Dronen irudizan daukagu Lekitxo oso zer aurretik emoten da on Zierbena golatua, on Zierbena barrira aurreratzen, baina ze txanda ikusten gozen, Patxi, ze txanda. Bai, eta hor favoritoen hartin sartun de burue Lekitxo, Harrigarrizia, Danok beti izan dugu, honen Lekitxarrak itxasun beti gerri moten dabe, gerreru tira hori besti, baina holango gorengo mailako trainerukin nik uste dut optimistien apesabala pentsako egongo zirila. Bai, nik gomutaten pasan urteko kontzako bigarren luziez ailkapeneku, eta hor maia undize mone bane Lekitxo nik esan ez dakite luzeriko honen izan bazan, baina honentetako fijo izan zala
legitzon denporie kontzako bigarren lusik zailkapen estropadan, Bai, hori ilusi ondo burunde sartun dauka lekitzarro gari, no? Eta bigarren temporari gonen da, itxatzen, bigarren luzian, baina bigarren temporari gonena. Antzegon geningo ikusten eta beti izan du, poparian zauak, esan duna, berezko gauza asko ditu patroi, benikasi asko etxen ditu, da zauak da honeko olatuk edarto ezautzen ditu. Baina da honeko ziago gara bidian beginistan daukauz, eta zierbena estropada buru izango neko nik. Aurretik datorrela zierbena motel ja preparaten da jelazkano, preparaten, baina galdute bere parari. Bermio eta izuntzak olatutxua eta hurbiltzen be bai, sekulako txandia ikusten, Zierbena bitu olatu ganien, haiene, itxi solten jago olatu bitu. Izuntza eta Bermio eta izuntza, pare ez, Bermio zoz erraurretik, pare bat tosta. Kosta urteti, Bermio kurtende barina, Bai, zierbena oso, eta izuntza be hor kosten jako, hor parata. Kontu zondarruaz, kontu zondarruaz, lekitxo, kontu zondarruaz. Kontu zondarruaz. Libra da bedo, zintzo ibili dira, bai batak eta bai bestiak hor ez da ben aixan inungo arazorik euki, ez zahuak eta ez xanetek, eta libra da bezpalak, baina harrigarria izuntza emoten daun mailia etxiko estropadan. Alan da ben, ni petxo Bermiok hemen ziabogan aurri hartuntzola zierdanari, ziaboga oso ondo moldatu de azier zurinago hor, eta zierbana sartu badabe, lehenengo, nik betzot urteterako orduan kosta egin jakola zierbanari urtetire, eta legitzori be bai, zabaldu indiz asko eta. Hemen barruko aldian egon dira zen, lehenengo eta bigarren kalian egon dira zen zierbena eta izuntza hor ziagogan trabaez denpora asko txinja eta kosten jake urtetia, eta horre zeukondo dinozu maura, Bob Bizkaiak aprobetxen jau, eta honek baki uze maiatako erremolari jatira zen, trainerua ondo harine zuzendu dabe, eta horre nik uste dut atzeti sartu garren pare bat tosta behintzat aurretik urten dabela, Bob Bizkaiako ontzizaki hirugarren luze hori jarraitzeko. Hori, mondozku behintzat, ondarrube, mondeguela ziagogi ez dugu astu behar, zeo zer atzera utzua datorela ondarrutaren ontzize gaurkoan, eta ez ustok emoten duena, aipatu gabiz, lekitzako ontzize da, lekitzarra da, hor bi haundizen hartin, behintzat aurtengo denboraldiko bi haundizen hartin buru sartun dagoelako, pelika horretan hirugarren luzin zelan aguantaten da ben, esan duguna, ziabogan atzetik, zeo zer atzetik, ez dugu zango askoz atzetik, Bermio igual zeo zer atzetik sartun de, zierbanagazia ikusite, baina aurrea hartzi lortu dagoela nik uste dut, eta hoi mantentzen dagoela postu hori Bermeoko Bob Bizkaia ontzizek denborak. Bigarren ziabogan, zierbanak 10-22, 10-22, zierbana. Izuntzak 10-25, 10-25, zierbana. Ondarru 10-56, 10-46 para Ondarru. Eta Bermeo 10-24, 10-24, Bermeo. Eta ze denporaren deu itxasoko amak? 10-27. Así que hemen ondino tomati deu. Banderako burrukan sartun da itxasoko ama, hor denporetan dao, eta ikusin biko da hone hirugarren luze honetan, ganera hone traineruak pizka eta itxe gehitxuo bauke, hau hirugarren luzea oso luze etxen da, eta kontrako kondizioiakin, kontuz, ondinoko, itxasoko ama, ez da ben eruango ikurrin hau etxera. Baina hemen emoten daue Bermio estropada buru ipini dala, da honeko 13 minitzu eta erdira doiaz, eta Bermio hor estropada buru, hemen bigarren maniobran aprobetxa dau, eta emoten daue estropada buruan ipini dala Bermio, eta gero bigarren posturako zierbena eta izuntza eta zierbena burrukako gorrian zeitzen dabe. Bai, emoten dugu, hori emoten dugu bizo ezela nor baino nor hor, batek aurre hartzen duela momentu batzutan, besteak bebai, Bermiok eskapa duela emoten dugu, Bermiok hor beste martxa bat sartun duela, ikusko dugu, igual gu gauz esaten hemen eta heltzen da ziagora eta arrebez ditugu, baina irudizetan hori moten dago, beste martxa bat sartun duela Bermiok eta aurre hartu duela, klabi nipetza dut hau ziabogi azierrek emon duen ziabogi hau, bigarrena, oso ondo emon duelako, harin urten dabe eta aurre hartzen zuen, eta aurre hartzen zuen, eta inbesteko alde txikize duenin, taldin hartin,
lehen esan dugunez, buruk bestera batera funtzionaten dugu eta bueno, zu haunditzuten zara eta besti txikitzuetzen da. Hon emoten gaituen aireko irudi honetan, argitagarri ikusten da Bermiok estropada burua hartun da bela, eta nik esango nuko Zierbena berape momentu honetan izuntzari, traineru erditxu edo, hiru lau tostatxu edo ataraten dut zela, hon emoten gaituen irudizan, emoten hau gehitxuo, ikusi biko drona nundabilen nundon kokatuta, esango nuko, Bermio doira, estropada buru, traineru pare bateko aldia Zierbenari, eta Zierbenak traineru txu bat izuntzari. Eta normalidadi edo, bueno, logiki nagusitzen azten dala hemen hirugarren luzean igual, ez? Talde indartzu hauek izen leikez, edo leitekez bai Zierbana, bai Bermio lekitzoaz ikusi ezkero, eta gero popadan, no dakize pasako, ez? Lekitzo esan dugu modura oso ondo moldatzen dan taldi de popadan, ni betetzen dute, kasi magia etzen duela zauk bueltarako luzitan, eta, bueno, ondino zabalik dagoela esan ginke. Hor leina ipatu dauna, ez da, leina konbetaten gara Portugalete eta Kaikun arteko hor, ez? Zelan zelan ikusiko ban bestiak, zelan ikusiko ban, honbe, bardina. Zelan ikusiko dau Zierbenak eta zelan ikusiko dau izuntzak, ez? Zierbenentzako hor izuntza atzian jutia izango da, jode, honen zelan datoz gure onduan, eta izuntzentzako izango da. Honen ondun goiaz, eutzi, ze ezberdin ikusten dizen gauzak. Eta favoritu zara, ero, en principio atara bizu distantzi bat, ero, album bat doiez, ostras, zeo zer eskeuse ondo etzen, ero zeo zer fallu etzen geuz, ero urduritasune baldi sortu, eta bestaldetik lekitzo kontrakoa, ez du ondo goiez, eta segi holan, da... Bitu, ziago gara heltzen hauntxe Bermio, eta, hirugarren ziago honetan, kontuz, Santurtzin denporako ostara bebe, kontuten elkibirko duz, eta, baina... Badoi Bermio, Bermio hor ziagogan, 16-15 bat edo, holan hartun dutzanik, Zierbenak, eta bi edo, eta izuntzak 26-27 edo, esan duna. Bermio, traineru bat, traineru biko aldia Zierbenari, eta Zierbenak izuntzari, beste traineru bat, baina bat, 3 segundu. Hori lekitxarrentzako sekulako morala, eta esan duna, hueltako Luzian hone popadan, ojo. Bai, eta lehen Bermiok aurret izunda eta fallo indeuela esan genke popadan, ia oin zela moldatzen dan hasier, oin nipetza bat norabidea erabat aldatuko deula, ez deuela ingo lehen indeuen norabidea, oin etorko dala, zemotentzo baimena ondarruko lantzin etorteko bebai, ordune... Ondarru antxe ziagogan eta urruntxu igual, urruntxu, honek Santurtzin denporen atzetipe seguru ibiliko dira zela, eta ia denpora. Ez ustea, esan genke izen leikela, Bai, ez da, nik uste dut euren mailatik apurtxu bat igual, bero, ez? Espero gendula gora otia. Bueno, mentxe denporak, Zierbana, 16-22, 16-22, izuntzak, 16-7, 16-27, Ondarruk, 17-0-3, Ondarru 17-03 eta Bermeok 16-14. 16-14, ja badoi esapurbete, itxasoko amagindako denpora, 16-16 izan dalako, ja tarte hori zabalduten doiela emoten dugu. Esan dozuna, ez da? Azkanian potentzial handizia dauken taldiak noiz zabaltzen dabez aldiak, gauziak gogorri pintzen danean, eta hirugarren luze horretan, bai Bermiok, bai Zierbenak eta bai izuntzak, gai izan dira, itxasoko amaz hori, tarte hori zabaltzeko. Eta hone, esan dauna, pinganiluk martxan ibiliko dira, hirugarren ziago horretan referentziak eukiko dabez, eta ja, bueltako luze horretarako be, askoz lasaizo etorriko dira, hor lehenengo 3 postuetan datozen 3 traineruak. Eta, bueno, bentze datoz, azkaneko luzean, Bermeo era bat etorrite onazko kalitara, barrurako kalitarantzen moten dauzku guri, Zierrek nodabidea, ezke ikusten dugu musturre, Bizkaia musturre, kasi lekitzoko porturantzin zuzendute datorrela, Zierbana, 0 kaletik esan genke datorrela, horre aleginean, Zierbanak geratzen dugu emoten dozen. Leina ipatu dauna, Patxi, hor arriskua, Aitorre Lazkanok euki aldaben arriskua da, harina izartzen bada 0 kale horretara, hor gero olatu barik gelditzeko arriskua dauko, lekitxoko lehengo kale honek, hori berez itxasuna dauko, itximirotazu apur bat juten, eta zarritxan olatuari naiz da mesederik ezein, zero kali mantenidu
du, segero hemen azkaneko tramuan olatu erabaki horratatu zenian, euki aldozu filazio txarra, eta olatu durik ezin atrapate biltxia. Holanda, eta Bermio era bat datorre, ja onantzin dator, eta ni petxa dute Bermio aurre hartunde datorrela, eta bigarren posturako lehia horretan, ez dakipa, lekitxo zeo zer atzetik geratzu dela emoten dozku, eta zierdan horre estututen datorrela lehengo kale honetatik, baina Bermeo da, nagusi, oin momentu mentzat, luze, bueno, laurdena, erena falta jakunin, ja, amaitzeko estropadi, Bermeotarrak lehenengo postu horretan mantentzen dirala esan geinke, lehenengo kaletik zierbana datorrela bigarren postuan, lekitxok, ez deuetzen 0 erantzin, bueno, beratekin jo baino beto, Aipatu dugu, Patxi, lehen erretransmisioa zieran aipatu dugu, danak 0 kaletik sartu dizanean, zaua sarritxan 5. kaletik sartu dala. Orduen horre gure zauak eso zerri-harri dotzo, baina momentuz gehiagirik ez dago sartzen. Eta bai horreri etekinatat emotzo eta aprobetxatat emotzo, baina bai emoten dau, Bermio datorrela aurretik, eta bigarren postuan be emoten dau zierruena ja finkatu dala, emoten dau postuako lan finkatuta gelditzuko dira zela, lehenengo postu horretan Bermio ikusi biko da itxasoko hamen denporia, errespetu osoz, baina, bueno, hirugarren ziago horretan emote bane aurretik errez eto zela txandonetako ontzizak, bigarren postuan zierbena, igezko garailia, eta estropada hau amaitxu arte, eure direz garaile. Azkaneko 10 palada geldizte da etxo. Eta Bermio ermu garatzen Bou Bizkaia, barriro be Bizkaiko txapeldun izateko lanetan, hor helmugan Bermiotarrak, ja, eurentzako 21 minitxu, justo, eta leia, ez dutu dutzo izuntzak zierbenari, kontuz, beste popada bata, zierbenak emoten dau iraziko dutzola, baina, lekitxo, izuntza, ja, zierbena, zelako bukaeria, Patxi. Bai, Ze politxadan arrauna olako estropadakik, Holanda, bai. Zelako politxadan arrauna olako estropadakik. Zatxut horre, popadie, eta betxo. Azkanin lekitzarrak, sartu dabe musturre, zelako popadie hartu dugu, eta mantenidu kali, Azkanin berak errezoia, Zauak errezoia, Mantenidu kali eta gorrak etzutuz, Gaur zauak erakutzi gaitxu, gupaino zo zerkeixo badakizela. Bueno, gu koloritako barku guztegu zabera besterik. Eta ondarruko antiguako ama, espero genduna baina igual urruntxua. Bai, pelika horretan lekitzoaz eta espero gendun ondarru. Baina, ja, eurontzako be, eta denpora ofizialen zain gelditzuko ara, baina Bermio nagusi. Bai, txapeldun Bermio. Ezanen jo, klabi eixan dela bigarren ziago gau. Utxe indeuela, faio indeuela, bigarren luzin, popadak hartzerak orduan, ez da behiarri, horre gelditzu dira, lekitxota zierbanan atzetik elegita. Baina, ziabugi mondak gero ja hortik aurrera beste martza bat imine dugu. Eta horre laugarren kaletik jutiak hori xeauko, bigarren luzian ezin jozu zeuna izun horabide hartu, ordune horlatu erdi trabez hartzen jatzu eta zarritxan ez teixaten erreza horlatu horrek aprobetxatia. Manteniduen bizara, albundeko zu bestea, ez teko zu margenik gauzak egiteko. Baina azkenean ondarruke margen emontzo Bermio hori, eta erabat etorri sartun lehenengo eta bigarren kalin hartin Asier, oso ondo Asier, betxo, betera nuke zeo zerbe badeko era azpimarratu behar da, eta hor bigarren luzin faio inbadeu be, nagote esan faio, ez badeu iarri popadak hartzerak orduan, eta ikusi deu ez dira bera etorri, jarraitu da belanean, eta laugarren luzin, hor retifikateko. Baina ni betxo klabie, Bermioen garaipenin, bigarren ziaboga hori izen dela. Bai, zego aipatu duzuna, ez da? Horre, bai zierbena eta bai izuntza, euren aurretik gero pare sartu garren, horre trabez gelditzu dira kostentzak girati traineruari, eta horre ja Bermio gaurri hartun da benian, ja Bermio gaurri hartzen da benien, gatsa da Bermio hori barriro aurria hartzia. Baina, apur bate, analizeta eta hemen nik gure inguruan ikustoten jentin arpeixak ikusitxan, ikusteote gaurko Bizkaiko txapelketan arraru izaten da, normalin ez da pasaten. Ja, nik usteot gaurko txapelketan bi garaile argi eta garbi da, osela, bat garailia, por supuesto, Bermio gaur barriro berreskuratu dau Bizkaiko txapelketia, ies zierbenak kendutzen, da barriro berreskuratu dau Bermio Bizkaiko txapelketia,
eta bigarren irabazle argia, dan hori sorpresia emonda, etxeko taldiak, pasan hastian, Zierbenari irabazi eutzan mutrikun, danok uste gendun, lehen izan dunak, ezi probak engo bazan danik, ero bat zartuko ban, ero besti zartuko ban, ero hori, baina ezke gaur bigarren estropadita, bigarren aldiz irabazten dutzo Zierbenari lekitxok. Eta hemen dana zetorko zan jenti, hemen txapelketi bile, Zierbena Bermeo, hemen dana zetorko zan, denetuzan talderik kompetitibuenaz, eukingo da beste talde batzupe bai, baina irabaztere etorri diz. Nik ez topetzen hemen probaketzera etorri dizenik, eta lekitxo ondo moldatu da, ikusi da beren burue hor aurrin, eta bueno, azkanengo popadi hemen 100 metro, 150 metron faltan Iñakik hartun duen popadie ikusgarri izen da, ez? Atzetik etorri de, eta aurri musturrez hartu deu, eta, bueno, bigarren postue lortu deu, eta eskupe altza da bez garaipen alez, ez? Aurreka bez Joritxeu ez dakipada izen dan. Jurgi Gorostiza. Esku galtzaten da ikusi dugu, ez? Bueno, denbora ofiziala dauneko badaukaguz, eta honek izan dira, lehenengo kaletik Zierbenak, 21, 24, 21, 24, 36 Zierbenak, bigarren kaletik Izuntzak, 21, 23, 52, 21, 23, 42, eta Ondarruk hirugarren kaletik 22, 07, 29, 22, 07, 39, eta laugarren kaletik Bermiok 21, 00, 27, 21, 00, 37. Eta honekin denporakin geuk aipatu dugu modura, argi euki dugu baina, bada espada epaileak emon arte ezin ja zer ofizialik esan, Bermio 2026 urte honetako Bizkaiko traineru txapelduna, 21 minitxu 00 eta 27 euneneko denporiagaz, eta gero beste gauza bat, esan duguna, itxasoko ama, kontuz itxasoko ama azkanian, Ondarrone aurretik laugarren. Zer suposatzen hori da. Zer suposatzen laugarren postorrek. Datorren hastian, Getarizan ospatuko den Euskadiko txapelketa horretarako zailkapen emoten dutzula. Eta, esan duguna, garaipen txiki bape bai, Ondarrun aurretik, liga bardinien ongo zara, burrukan postu bardinak etxiki biliko zara, eta gaur, Santurtziarrak zentzu horretan, ganera ikusitxa, hirugarren zioa inguru horretara arte, gerran egon dira zela, nik uste dute irakurpen oso positiboengo dabela Santurtziarrak. Bai, argi deu, hor lau taldik egongo dira Euskadiko txapelketan, Getaizako uretan datoren hastin, Getaizape 50 urte betetzen dauz eta bai Gipuzkoako eta bai Euskadiko txapelketak antolatzen dauz Getaizako taldeak, eta bertan egongo dan Bizkaitarren ordezkaritza muti eta mentzat, hauze izango da, izango dira Bermeo txapelduna, Legeitxo, esan dugu modura, ez dira izen txapelduna, baina garaipen handia lortu da bela nipetze dute gaurko estropada honetan, gaurko txapelketa honetan, bigarren postu hori, eskupea altza da bez garaipen keinu modura, edo seinale modura. Hirugarren, eta hor esan genke, Legeitxo bada irabazle morala, galtzaile morala, izen leikela Zierban errespeto guztizia ez danari, Eta gaurkoan Legeitxo kanera kentzie bigarren postu hori askanengo zerean, hori golpetsu izango zala imaginatzen dugu danin taldearen entzat, ez? Eta gero, laugarren beste garaie moral bat, Itsasoko amak laugarren postua, euren txanda oso ondo nagusitu dero, oso ondo domina deu, eta betxo, balizo izentzo, laugarren postu horretan kokatzeko eta Euskadiko txapelketa zazuteko. Bai, holan, hori da Euskadiko txapelketik, edo Bizkaiko txapelketik barkatu, ja Euskadiko pentsaten ongari les datorren astekun, ja, nazta gara. Eta Bizkaiko txapelketik egon gaitxuna, irudi ikusgarrezeak, bai brankaz, bai popaz, ganera azkantxan da honetan bukaeria ikusgarrezea, Zierbena eta Izuntzen artekua, estropada goiz bikaina pasadu Bizkaiko txapelketa honetan. Mila esker danari, batera ikusi dozuen guztizori. Bizkaiko foru aldundizak, kirolur eta laguntzaile guztizak. Eta bueno, eta parkatuti dut eskuela gure eman dugun pelmadie, eta bueno, akatzak eukin baduguz,
beti hartzideko humore apurtzu bateaz danak. Eta errespetu guztia zegoen gadizela, hori, arraulaiz, neska mutile veteranu danak, danan errespetuaz. Eta saiatuko arila urrengo albada, hobeto etxe. Beste barik ba, mila esker dan hori, hau izan da Bizkaiko 2026 urte honetako traineru txapelketiak emonda bena, eta, Patxi, urrengo arte. Bai, agur.